Ongi etorri, welcome to Ongi etorri mundura begira 21 ikusteko mundua norantza dijoazten. Azken 2 urte hauek eta gero, nik pertsonalki gogo handia daukat ekitaldi hau egiteko. 2020 urtean iritsi zen mundura erronkarik aurrekaririk gabe. 21 esan zidaten eutzi nere garagardoari edo eutzi nire txakolinari. Galtzen ez dena, itzulpenean galtzen ez dena, Euskadin dela edo globalki dela, zera da. Oraindik, COVID-19 eta gero errekuperatzen hasita gaudela. Eta horregatik momentu hau bikaina da ikusteko norantzagoa zengu. Mundua nora dijoan jakiteko mundura begira. Gaur izlari mainguru eta moderatzaile bikainak dauzkagu. Euskadiko industriako lehenengo lerroan daudenetatik hasi eta unibertsitate medio eta zintanketako ikertzaileri bikainenetaraino. Eta gaur, anfitrioi lanak egiteaz aparte, gaurkoaren edukia aztertzeko irrikan nago. Beraz, Euskadiko lankidei agurra sektore pribatu eta publikokoei. Agur bat, eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei gaur hemen egoteagatik. Esan bezala gaur programa bikaina daukagu eta azteko ore handiz aurkezten dizuet garapen azpiegitura eta jasangarritasunako Jaurlaritzako sailburua den Arantza Tapia. Instagramien jarraitzen diot sailburuari eta influencer da. Eta ez da geratzen. Joan den astean, eta orain gutxi arte Glasgown egonda, Glasgowko gailurrean, eta munduko pertsonairik nagusienekin egonda, bera ere alaxe delako egun batean munduko hiriburuan, eta hurrengo egunean Euskadiko herrietan lanean etengabe. Eskerrik asko egiten duzun guztiagatik, sailburu Andrea, eskerrik asko. Eskerrik asko aurkezpen atsegin honegatik, egun on guztioi, eta eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Bide guztiei, bai hemen zaudetenoi eta baita ere streaming bidez jarraitzen gaituzuen guztioi. Ongi etorri eta eskerrik asko enpresarentzako zerbitzu gisa diseinatutako ekimen honetan parte hartzeagatik. Ezagutza transmititzeko eta erantzun batzuk emateko zerbitzu gisa. Pandemiaren ondoren tokatzen zaigun mundua hobe ulertzeko eta izan dezakegun ziurgabetasun maila murrizteko prestatu dugu gaur. Welcome and thank you for taking part in this initiative designed as a service to companies. Ezagutzak transmititzeko zenbait erantzun eman alizateko gaude hemen munduan dauden ziurgabetasunen aurrean pandemiaren ondoren. Eta batez ere eskerrak eman behar dizkiet gure mugetatik kanpo bizitatzen gaituzten izlariei, beraien parte hartzeagatik, beraien eskuzabaltasunagatik gurekin partekatzen dutelako munduarekiko beraien ikuspegia. Espero dut, zuen agendek uzten baldin badizuete, gure herrialdeaz, gure jendeaz gozatu halko duzuela eta ja ez baldin bazarete, espero dut Euskadiren enbaxadoreak bihurtzea mundu osoan. Beti eta batez ere azken 20 hilabete hauetan egin diren eta egin dituzuen aleginei buruz hitz egin nahi nuke. Nazioartekotzeko Euskal Agentziak, Basque Trade and Investment Esprit taldearen barruan dagoenak, mundura begiraren edizio hau antolatu du. Eta esan bezala, enpresen nazioartekotzeak aurre egin behar dien erronkak guztion artean aztertzeko, aldaketak eta ziurgabetasuna nagusi diren batean, batez ere gurean nola lan egin aztertzeko.
Mundura Begira es una oportunidad para confrontar la experiencia de estas personalidades mundiales con la aplicación diaria de la internacionalización en el Mundura Begira euskal instituzionalizazioaren ardatz bada. Aurten gai interesekoak aztertzen ditu, etorkizuneko mundua ja hemen dagoena aztertzeko ideiak, kontzeptuak, aukerak, oso funtsezkoa. Euskal enpresek, zuek guztiok, aplikatu dezazuen, zuen nazioarteratzea aztertu ditzazuen, kanpoko ekintza guztietan, hori gaur egun zehaztasunak eduki baldin daitezke. Eta nazioarteko merkatuek internetetik jasaten ari diren bidea da gakoa, transizioa, berdea eta osasuna. Munduko adituek hitz egingo dute teknologiaz eta horiek gizartearen deshumanizazioari aurre egiteaz. Bigarrenik, pandemiaren aspektuak ere aztertuko dira. Ikusteko nola eragiten duten eskualde desberdinetan nazioarteko lankidetzari begira. Bestalde, hirugarren puntu gisa, COVID-19 eraginaren ondoren, globalizazioaren eragina postpandemia mundu batean aztertzekoa da, noski. Berreskurapen ekonomikoa dagoeneko egiten ari garena neurri desberdinen artean, hori ere aztergaia da. Eta azkenik baita ere, aztertu behar ditugu zenbait estrategia, euskal enpresek gainditu beharko dituzenak eta Asiako merkatu gero eta nagusiagoa. Hori gailentzen ari da eta etorkizunean garrantzitsuagoa izango da. Seguruenik nazioarteko merkatuek interneten iritsiera jasan dute 3 transizioak eta bide horretatik 4 gai aztertuko ditugu. Lehenik munduko adituek azalduko diguten teknologia eta beren erregulazioak jakiteko nola aurre egin gizartearen deshumanizazioari. Aldaketa klimatikoa ere aztergai izango dugu. Jakinalko dugu pertsonen osasunak nola eragingo duen munduko pentsamentu ekonomikoan. Bigarrenik aztertuko dira pandemiaren alderdi desberdinak, ikusteko erregio desberdinetan nola eragiten duten munduko lankidetzari begirak. Osasun krisiak nola eragin die munduko erronkei eta hori nola aztertuko da etorkizunean araudi desberdinekin Estatu Batuetan, Europa Batasunean eta Txinan danik ezartzen ari direnak aldaketa horiek. Negozioak egiteko gure era aldatuko dute, torgatik arreta eskaini behar diegu. Eta hirugarrenik COVID-19 eraginaren ondoren, mundu globalizazioa aztertuko da pandemiaren ondorengoa, berreskurapen ekonomikoari begira, Europako Batasunean, Estatu Batuetan eta nola ez baita ere, Txinan, honen lidergotza, lortzen ari den lidergotza nola planteatzen den, eta Euskadin zer egingo digu epe desberdinetan. Eta azkenik aztertuko ditugu zenbait estrategia, Euskadiko enpresek aurre egin beharreko erronkei, alegia Asian, merkatu gero eta garrantzitsuagoarekin nola jardun. Euskal enpresari zuzenduta dagoela eta hobeto esan da Euskal enpresa osatzen duten pertsonei. Ekonomiaren bilakaeraren protagonista garrantzitsuak zerate pertsonak eta pandemiak astindu izugarria eman digun arren hemen gaude. Dakizuenez, administrazioek likidezia zornitzeko eta gertatzen ari ziren zuloak arintzeko une txarrenetan mai gainean jarri genituen neurri desberdinak, baina batez ere orain kasu egingo diogu eta lehentasuna emango diogu nazioartetze plana onartu berri dugunari. Plan espezifiko bat da, ekaitz batean diseinatua eta susperraldi ekonomikoari begira dagoena.
munduan egin genezaken ekarpena eta ezarpena ere kontutan izanik. Plan hori 2022ko aurrekontuetan islatzen da, eta bertan nazioartekotzea bultzatzeko laguntza programak leku berezia dute eta zuzkidura handiagoarekin gainera, kasu honetan 10 milioi eurotakoa. Belaunaldi berrien inplikazioa bultzatzen jarraituko duen plana da. Hau da, nazioartetze bekei esker gero eta euskal gazte gehiago ditugu munduan, zuei, enpresei, beraien talentua emanez, eta kokapena garrantzitsua ematen jarraituko diogu gure programetan. Eta plan horrek enpresei bere helmugetan zuzeneko laguntza ematearen aldeko apostua ere egiten dugu, eta kanposarea indartu egingo dugu. Horrela, dagoeneko existitzen diren 16 bulegoei, Japonian, Hego Korean eta Turkian bulego berriak irikitzeaz gehituko dizkiogu baliabideak. En definitiva, nos dotamos de instrumentos de apoyo a la actividad internacional de las empresas. En esos procesos. Hain zuzen ere, euskal enpresek egin behar dituzten prozesuetan Euskadi Basque Country marka erabiliko dugu. Gainera, lege aldaketak egingo ditugu, baita ere, Europar Batasunean eta Espainian gertatu direnen ildotik, adibidez karbonoen isuriak edo zenbait alorretako importazioei ipine. Bide batez, agurtu nahi ditut, kanpoko sareko bulegoetako arduradunak, gurekin daudenak, eta gaur eta bihar nahi duten enpresekin bildu ahalko dira, beraien kezkei buruz hitz egiteko, bakoitza bere lorrean. Mundura begiraren edizio berri honekin hasi baino lehen, eta hizlariei hitza eman baino lehen, testuinguru geopolitikoa aurkeztu nahiko nuke, datozen 30 urteetan ikusiko dugun nolako erantzuna ematen zaien dauzkagun erronka sozial eta ekonomikoei hiru lurraldetan. Egoera honen ondorioz eta merkatu azalkorrei emango diegu garrantzia gero eta pisu handiagoa izango dutelako munduko merkatuan. Seguru aski merkatuaren pisua hasiarantz makurtuko da gero eta gehiago, eta lehiakorrak izateko beharrezkoa izango dugu gure industria gakoetara egokitzea, horiek izango direlako eraldaketaren motore nagusiak. Testuinguru honetan, Euskadi jada ekonomiaren transizioa markatuko duen erronkan sartuta dagoeneko. 3 transizio ditugu aurrez aurre, eta alor publiko eta pribatuaren arteko lankidetzarekin egokitu gara industrial horreko sektore handiak bultzatzeko. Honen ondorioz, Euskadi erreferentzia da Europan eraldaketa industrial baten prozesuari ekiteko orduan, beti ere alor publiko eta pribatuaren arteko lankidetzaren eskutik, eta horrela industria astunean oinarritutako ekonomia batetik iritsi gara ezagutzan oinarritutako industria batera, teknologia ezagutza eta personetan oinarritua gaur egun, Europako ekonomiarik zabalenetako irekinetako bat daukagu, Italia eta Frantziaren gainetik, ia 5.000 enpresa esportatzaile dauzkagu, eta mundu osoan errotutako enpresak. Gainera, erreferentzia teknologiko bat bihurtu da, Euskadin egoitza duten lider globalekin batera. Eusko Jaurlaritzak garapen eredu ekonomiko bat bultzatu nahi du, jasangarritasuna erabiliz palanka bezala, lehiakortasunaren ikuspegitik, eta horrela 2050ean zero isurien herrialde bat izango gara. Bazkide izango garela beste lurralde batzuen garapenerako, baita ere, gizarte aberatsagoak, bidezkoagoak, jasangarriagoak eta inklusiboagoak sortzen lagunduz. Bai, gorabideen dauden ekonomietan, baino baita ere gure lurraldean bertan. Eta bukatzeko esan nahi nizueke baita ere, azken aldian, ari gerala egiten ditugun ekitaldi guztien isuriak
CO2 edo negutegi efektuko gasen isuriak aztertzen, neurtzen, kasu honetan ere egin dugu, eta beraz, zentzu horretan, guzti hori orekatzeko neurriak hartuko ditugula ere aipatzen dizuet. Hau da, ekitaldi honek ere net zero bilatzen du. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Madam Minister Arantxa Tapia. Thank you. Eskerrik asko Arantxa Tapia, Sailburu Andrea, eskerrik asko hemen gaude, beraz mundura begira 2021 etorkizunera begira. Eta hori egiteko, futurista bat ekarri dugu, Gerd Leonhard, The Futures Agencyko presidentea dugu, Zurikeko eta San Franciscoko egoitzak ditu, bere agentziakoak, World Magazinean, Europako pertsonarik eragilenetako bat bezala gertzen da, eta baita ere Wall Street Journalen arabera futuristen,etako bat da. Prosperitatea eta oparotosuna da eta etorkizuna da bere leloa, eta eraldaketa handiari buruz hitz egingo du. Eraldaketa handia, teknologia, klima aldaketa eta osasuna. Zuekin, Gerd Leonhard. Egunon, atsegin handia da, niretzat hemen egotean, futurista naiz, zuetako gehienok ez duzu jakingo hori zer den, nik neuk ere ez nekien futurista bihurtu nintzen arte. Liburu bat, idatzi nuen, 2004an, musikaren etorkizuna izenburuarekin, eta, Spotify eta beste konpainia batzuentzat oso garrantzitsua izan zen, egun batean telefonoz deitu ziaten, eta esan ziaten futurista bat zara, hain zuzen ere, etorkizunari buruzko liburu bat idatzi nuelako. Nik berez ez dut etorkizuna iragartzen baizik eta, nahi dut batez ere perspektiba aztertu. Nik etorkizun onari buruz hitz egin nahi dut. Hau da nire gairik nagusiena. Konturatu behar dugu etorkizuna ez dela bakarrik biharko gauza, gaurko gauza baita. Batez ere aldaketa klimatikoaz eta deskarbonizazioaz edo adimen artifizialaz hitz egiten dugunean, zientzia fikzioa, baina realitatea da dagoeneko, beraz, galdera bat egin beharko diogu geure buruari, batez ere hemen Euskal Herrian, hau da, ze etorkizun nahi dugu. Segurazki, edozein etorkizun eduki dezakegulako beste planeta batzuetara joan nahi baldin badugu, badirudi joan halko garela, edo gure burmuina internetera konektatu nahi baldin badugu, Elon Muskek segurazki lagundu egingo digu. Orduan edozein etorkizun eduki dezakegu, baina jende askorentzat etorkizuna ez da zerbait ona. Gaztei galdetzen zaienean, eta ez COVID-agatik, bakarrik noski, edo robotengatik, robotak etorriko dira lanak entzera, eta gero hil egingo gaituzte. Hori da Hollywoodek esaten diguna. Eta ume askok, nik baditut seme-alabak, baina nire seme-alabak 25-30 urte dituzte, eta ni aita naute, baina nik baino gehiago dakite, eta ez dute etorkizun honik ikusten, arazo gehiagi ikusten dituzte. Alata guztiz ere nik esaten diet ate berriak zabaltzen ari direla etorkizunera iristeko. Eta nik uste dut etorkizuna uste baino hobea izango dela. 1998ra itzultzen bagara, zuetakoren batzuk bera hemen egongo zinaten, nik 7 urte besterik ez nituen, beraz garai hartako opor hipietan ez nuen parte hartu, baina urte hartan paradigma aldaketa bat gertatu zen munduan. 50ko hamarkadaren ondoren, eta orain 2021an ere beste paradigma aldaketa bat daukagu. Mundua inarrosita dago, isolamenduak egon dira, kuarentenak 40 aldiak, eta orain ari gara ireteten, eta ireteteko une honetan errebote bat egongo da, segurazki COVID-arekin denbora luzez bizi beharko dugu. Txertoei esker eta musukoekin ere bai, baina errebote hori egongo da, eta krisi honek aukera eman digu munduari buruz beste modu batera ere pentsatzeko.
eta erreseteatzen dugunean, esaten dugu, bueno, ez gara itzuliko normaltasunera, behar bada itzuliko gara jatetxetara, edo egan egiten jarraituko dugu, baina pentsamendua egia da aldatu dela. Eta zein da pentsamendua prestatuta egon behar dugula, zientzian konfiantza eduki behar dugula, eta bakarrik elkarrekin, maila globalean elkarrekin egonda bakarrik konpondu ditzakegula gure arazoak. Horregatik nik uste dut urrezko garai batera sartuko garela, naiz eta modu nasgarri xamarrean gertatu. Geopolitika, osasun laguntza, hori guztia reseteatzen ari da momentu honetan, datozen 10 urte hauetan, seguraski aldaketa gehiago gertuko dira aurreko 100 urteetan baino. Eta ez bakarrik teknologiaren ondorioz, baizik eta orain dena elkartzen ari delako, eta esperientzia izugarri bat izango dugu munduaren inarrosaldi honekin. Adibidez, turismoa edo hegazkinak, ekonomia, gasa eta industri eta petrolioa, banka, ni musikaren industrian egon naiz lanean, eta erabateko aldaketa gertatu da denbora gutxian, garai batean jendeak ez zituen diskoak erosten doan jeisten zituen, orain aldiz jendeak ordaindu egiten du. Duela 10 urte jendeak esaten zuen inork ez zuela dirurik ordainduko musika entzutegatik, baina gaur egun 160 milioi pertsonak 10 euro hilabetean ordaintzen dute Spotify edo beste plataformetan, eta urrezko aro bat bizitzen ari dira, baina goratu behar da, gauzak beti bezala egite hori ez da itzuliko, edo hilda dago, edo hilzorian dago. Uste baduzue industria, oraingo zuen industria, hemendik 10 urtera berdina izango dela, hori segurazki ez da gertatuko. Duela 10 urte, nik, erosten nuen propietate industrial bat, eta gero saldu egiten zanezaken, baina gaur egun ikerketa nahi baduzu, Google Trendsera, edo IBM Worldsinera zoaz, eta galdetzen baldin badiozu zein den Euskadiren etorkizuna, IBM Watsonek emango dizu. Automobilen industria duela 10 urte, auto handi batek 150.000 euro balio bazituen, ondoko urtean 50.000 balio zuen. Gaur egun, autoaren etorkizuna, autorik ez edukitzea da, partekatzea, leasinga erabiltzea, edo arpidetzak erabiltzea eta laster, segurazki autoak erabiltzeko arpidetzak edukiko ditugu, Spotify bezala, Porsche eta BMW horretan ari dara lan egiten, hilabetean alako kuota bat ordaindu eta edozein auto erabili dezakezu, edo behar da helikoptero bat. Ordan pentsatu honek zer ekarriko dion autogintzari etorkizunan. Beraz, etorkizun ez da berdina izango eta izugarrizko abiaduran goaz etorkizunera bidean horregatik, zehaztu beharko dugu zer den etorkizun on bat denok pentsatuko duzue, gosez siltzea izango dela ona, eskubide pertsonalak izatea, familia izateko eskubidea, adierazpen askatasuna, eta bar, oinarrizko gauzak. Nik pelikula bat egin nuen, Lanzaroteko paitsaia honetan oinarrituta, hain zuzenaren etorkizun ona izenburuarekin. Eta hemen 3 kontu aipatu nituen batez ere. 3 bilete nolabait esan da etorkizunerako edo Euskadiren etorkizunerako. Lehendabiziko biletea da digitalizazioa, teknologia biztan da, baina kontuan izan behar da. Bigarren lekunen erabateko deskarbonizazioa, hau da, erregai fosilen industriatik atera behar dugu. 100 urteko historia batetik atera behar dugu. 50.000 milioi dolarren kostearekin inbertsioetan. Eta 3. ardatza eraldaketa izango da. Pentsatu beharko dugu nolako logika nahi dugun eduki. Eta munduko pertsonarik aberatsena, Elon Musk, segurazki izango da, ezingo da lasai bizi gainontzeko guztia, erabat ondoa jotzen ari denean. Hau da, sistemak ondoa jotzen badu, ingurumenagatik edo arazo sozialak dorako, nahi duzun diru guztia irabaziko duzu, baina alferrik izango da, non eta etzaren martera joaten, eta berbada hori nahi du egin. Eraldaketa arduan teknologia, digitalizazioa, bera zientzia fikzioaren garaian ari gara sartzen.
Nik musika interneten nahi duan entzun dezaket, telefonoz doan hitz egin dezaket, aplikazio bat erabiltzen dut janaria erosteko edo taxi bat eskatzeko. Amazonek robotak ditu, Estatu Batuetan saltzen ari direnak tablet batekin, ari dira horrelako robotak saltzen, umezain moduan funtzionatzeko, bueno, nik ez nuke erosiko horrelakorik, besteak beste Suitzan bizi naizelako. Facebookak ere lan gela virtual bat sortu du, eta hau ez da Zoom, baizik eta Zoom bider mila. Alegia, egin daitezke bilera virtualak, avatar bat erabiliz, pentsa zer gertatuko litzateke, hau normal bihurtuko balitz. Hori ona, latxarra izango litzateke. Eta Facebook izango litzateke munduaren jabea. Kontua da, aldaketa esponentzial bat daukagu aurrean, eta hemen, zer gertatzen da, modu linealean bat bi hiru aurkitzen balien baduzu, bat bi lau bezala da, baina lau eta gero, izugarrizko gorakada jasotzen da, orain hemen gaude. Eta momentu batean guztiz beste mundu berri baterantz aireratzen gara norabait. Eta 30 pauso linealki hartzen baituzu, gelatik irtengo zara. Baina 26 pauso esponentzialki, 26 itzuli ematen dizkiozu munduari. 8, 16, 32, 34, 256, 10 urteetan, beraz gure mundua izugarri aldatuko da. Eta 20 urte barru 1.000 milioi isa edukiko ditu, hori da biderkapen faktorea imaginatzen zaila, eta hori da egin behar duguna, orainaz disfrutatu eta gozatu, iragana arrespetatuz eta etorkizuna imaginatuz. Ezin badu imaginatu etorkizuna, orduan, etorkizunak hankaz gora botako gaitu, ez baitago urrun, ez da zientzia fikzioa, begiratu kurba hau. Berrikuntza teknologikorik handieneko unean bizi gara, gizateriaren historiari begiratzen badiogu, sekuentziazio genomikoak, ipinen litzake postitak men aulke guztietan, eta irakusten du honek grafiko honek gauza gero eta merkeagoak direla, genomaren sekuentziazioa adibidez, $1.000.000 duela urte batzuk, orain $800 balio ditu, laster $10 balioko du bakarrik, edo urte batzuk barru, berodan ere erlojuarekin egin ahalko dut, jakiteko beste pertsona batekin bateragarria nahi zen. Hau, ez da zientzia fikzioa, baizik eta gure progresuaren oinarria. Nire iPhone honek konmutazio gaitasun handiagoa dauka, hilaregira pertsonak eraman zituen sistemak baino. Imaginatu 10 urte barru makina honek nolako gaitasuna edukiko duen. Gaur egungo edo zein ordenagailu zentralek adina potentzia edukiko du, eta odeia edo hemen 3Dko inprimaketa. Hemen Austin, Texasen, etxe hau osorik 2 egunetan inprimatu da makina erraldoi batekin. Eta hau adibidez Txinan gero eta gehiago egiten ari dira. Itxusia da, bai, baina etxe bat da. Eta pentsatu dezagun pixka bat horretan. Eta hormigoi hau bertziklagarria da, gainera. Herrialde honetan eraikuntza lorreko balin bazara, hori pentsatu beharko duzu. Erosiko duzu horrelako inprimagailu bat? Ez da egongo pertsona bat tabikeak egiten. Eta aurkizunean, gure bizitzaren markoa guztiz aldatuko da. Albert Hofnes, nire futurista favorenetako batek, hau aipatzen zuen Future Shop izeneko liburu batean, eta orain shock daukagu egunero. Bilatzailea ireki eta hor dauzkagu, big data, konputazioa odeian, ezagutzen ditugun gauza guztiak aldatzen ari dira. Eta gero eta datu gehiago dauzkagu, eta ematen zaizkigu beste adibide batzuk, adibidez, datuak dira petrolio berria. Segurazki hori entzungo zenuten duela 20 urte, baina munduko botaria gaur egun datuetan dago. Hau ez da berria, baina orain guztiz muturrera iritsi da. Nor da munduko pertsonarik botaretsuena? Ez da presidente bat, da Mark Zuckerberg.
3.400.000 erabiltzaile. Berak gobernatzen du mundua. Segurazki NSA-ak baino datu gehiago ditu berak, eta odeian daude. Gauzen interneta eta adimen artifizialarekin batera, hori elektrizitate berria da, energia berria da. Nahi dituzun datu guztiak eduki ditzakezu. Gizaki batek ezin ditu datu milioi horiek segundu baten errepasatu, baina makina batek bai, eta kontuz. Makina hauek, tostadora bat baino tontoagoak dira, ez dira dimentsuak. Nik erabiltzaile dimentsuak deitzen diet Google Maps bezala, denok erabiltzen dituzue, edo erabiltzen duzue Google Maps. Baina hemen erabiltzen baduzue Bilbon, behar bada zalantza auki dezakezu, eta esan, ez, hau ezinezkoa da, ez da posible, hau ez dagoa zuzena, edo ahotsaren kontrola gauza normala ari da bihurtzen. Laster ez dugu teklatuan idatziko, seguraski ordenagailuari esango dio idatzi hau. Ni IBM Watson ikustera joan nintzen, pandemia baino lehen, eseri nintzen, eta makinarekin hitz egin nuen, eta galdetu nion zein da Suitzaren etorkizuna. Eta aukeratu nezaken ahotsa, eta Tom Cruisen ahotsa aukeratu nuen, eta Tom Cruisen ahotsarekin hitz egin zidan. Ahotsaren kontrola iristen ari da, eta realitate virtuala ere bai. Mundu guztia ari da honekin lanean, eta laster betaurrekoetan ikusi halko dugu, edabideetan agertzen den guztia, behar badia ikaragarri izango da, baina iritsiko da. Eta garrantzitsuena, nola jarraituko dugu gizakiak izaten? Gizakiok ez baikara makinak. Nork pentsatzen du gizakiak makinak direla? Organismoak, algoritmoak dira azken batean, sentitzen dugun guztia, zerbait zientifikoaren ondorioa da, esaten da liburu batean. Nik ez dut ustela denik, ni ez naiz erlijiosoa, inondikan ere, baina ez zait oso probable iruditzen. Gizakiok sentimenduak, harremanak, emozioak ditugulako. Orduan zenbat eta konektatuago egon, gerotak gehiago, babestu beharko dugu gizaki bihurtzen gaituena. Zeren, bestela, makina batek dena simulatuko du, zure senarra, zure emaztea, zure musika, Netflixek esango dizu zer ikusi, beste aplikazio batek esango dizu norekin ezkondu. Hori ez dago oso urrun. Badago app bat Indian zure erdirik onena, eta hori egiten du, ezkontzak bilatu adimen interfizalaren bitartez. Eta etorkizun horretan dena konektatuta egongo da, garraioa, guruzontziak, robotak. Beraz, pentsatu beharko du, baita ere, osasungintza ere konektatuta, hemen lan handia egiten ari zarete. Eta bat egiten ari da teknologiarekin, teknologia gero eta presenteako dago osasungintzan. Oran pentsatu pastilla bat hartzen balin badugu tentsiorako, 400.000 pertsonak egiten duten bezala, teknologiak arautu egiten gaitu eta gure bizia aldatu egiten du telemedikuntzaren bitartez, hemen daukazue hezkunde kurba, eta hori da teknologiaren printzipioa esponentziala eta konvergentea dela. Eta industriak konbergitzen ari gira teknologiarekin, ia dena ari da uztartzen teknologiarekin. Orduan berriro ere, nola babestuko ditugu gure osasun datuak, gure ADN-a odeian ipiniko dugu esperimentuak egiteko, ez noski. Oreka bat behar da, eta horretarako gobernuak behar dira. Eta, ikusten ari gara konvergentzia honekin zer gertatzen ari den guztia, mugikorreak dituzten pazienteak, gauza asko. Beraz, osasungintzan guztiz berrasmatzen ari da, eta alor farmazeutikoa datozen 10 urteetan ere, izugarrizko aukera bat izango da, eta orain noski pandemiarekin diru asko inbertitzen ari da sektore honetan. 5 berrikuntza plataforma daude, bilioi asko saltzen ari direnak genomaren sekuentziazio egiteko, edo 3D imprimaketarako, eta hori guztia
izugarri, zigorezko igokada gertatzen ari da. Hirugarren industri iraultza, enpresa asko daude ingenieritza mekanikoa, makina erremintan, eta orain aldiz urrengo mailara pasatzen ari gara 4.0 eta 5.0 industriara, makina adimentsuak erabiliko dituena, adimen artifiziala erabiliko duena. Guazen bigarren zatira, edo bigarren ardatzera, deskarbonizazioa, alegia erregai fosilak ez erabiltzea, honek eragin izugarria dauka Glasgowko gailurraren ondoren, baina COVID-19 azken batean proba bat da klima aldaketarako. Egin behar izan dugun guztia, egite gustatzen ez zaigun guztia, orain ohitu egin gara egitera. Eta klima aldaketa bider izan daiteke baina, notizia hona da, hori guztia ere izan daitekela negozio bat, energia aldatzeko erabiltzeko modu aldatzea. Grafika hau ikusten badugu, goiko zatian, marra gorriak esan nahi du, diru gehiago inbertitzen dela merkatuan, eta kapital naturala, hau da marra urdina, berantz doa, baina zenbat diru gehiago irabazi behar dugu, jakiteko kiebra joko duguela hemendiko 30 urtera. Hau ez da propaganda, mundu guztiak daki, diru asko irabazten badugu, baina bide txarretik balin bagoaz, hori gertatuko da. Zer gertatzen zaigu, askotan pentsatzen dugula, jasangarritasunean egiten den inbertsioa aldatu behar dela, eta honek ez digu balio arazo konpontzeko. Baina errealistak izan gaitezen zerbait egin nahi balin badugu, finantzatu beharko ditugu merkatu primarioak leku horietan. Topatu aldaketak bideratuko dituzten gauzak, ordan hemen arazo bat daukagu, etekinak eta hazkuntza hori ondo dago baina gehiegiak eraman gaitu puntu honetara. Hau da, izugarrizko igokada izan du CO2ak eta herrialde guztiek gauza berdinak egin nahi dituzte noski. Baina egiten duzunak beti edukiko du garrantzia, gero antsietate klimatikoa dago, neska mutil gazteak ez daude oso pozik, kezkatuta ere badaude, hemen daukagu agenda bat, arriskuekin edo kezkekin, jendeak dituen kezkekin, kutsadura, klima aldaketarekin, zer ikusi duten gauzak, hauek dira, jendeak kezkatzen dituena arazoak. Eta agenda hori egin dugu hain zuzen ere horretarako, ni ez nago hazkundearen eta etekinen kontra, hori behar dugu, ezin dugu desazkunde agenda bat eduki, baina grafiko hau ikusten badugu, mendik 40 urtera jarraitzen badugu berokuntza globalarekin, munduko zona gorri hau benetan bizi ezina izango da. Ezingo da bertan bizi. Horrek esan du milioika ieslari klimatiko egongo direla, eta horietako asko etorriko direla, adibidez, Espainiara. Eta beraz etorriko dira iparralderantz, oran pentsatu. Horretan pixka bat, gero beste eskala positibo bat, gero eta garestiagoa dela petrolioa eta gasa erauztea, ateratzea, horregatik orain daukagun krisialdi energetikoa, aldiz berriztagarriak edotan merkeagoak dira. Beraz, hilarri bat da planteatzen dudana, hau txantxa bat da, gasa eta petrolioa bukatuko dira, aspalditik ari gara hori esaten, eta hori gaur egun oso garbi dago, baina horrek ez du esan nahi munduaren bukaera izango denik hemendik 10 urtera. Noiz gertatuko da 50 urte barru, ez dakigu, batez ere negozio izateari uzten dionean bukatuko da. Ordan ez da ideologia arazo bat, baizik eta negozio plan bat. Hori ezin du ahaztu, ez du zerikusirik ekologisten agendarekin, duela 10 urte bezala. Edo superbibentziarekin ere ez, negozio plan bat da, gure superbibentzia jokoan jartzen duena, noski. Orduan, berdin da zer pentsatzen duzuen Glasgowri buruz, eta ez dirudi akordio gehiegirik lortzen ari denik bertan. Hemen ikusten den kurba hau, teknologia urdinaren kurba hau, hori da egin behar duguna.
Eta hori da baita ere Euskadik egin behar duena. Horretan inbertituko du mundu guztiak. Adibidez, Larry Fink inbertsorerik handienak ez zioen enpresa hauek denak bihurtuko direla climate tech edo klimako teknologiak. Begiratu, hemendik 5-10 urtera, aldaketa asko egongo dira eta berdea izango da digital garai berria. Baina eraldaketa digitalean zentratu ez ezik, hurrengoan Big Blue eta Big Green direlakoak etorriko dira. Adibidez, nekazaritza vertikala, garestia da, orain, baina etorkizuna izango da. Hau da, eraikuin guztietan, egongo dira robotak, ez emakume hau, eta haragia laborategian prozesatuko da, edo egingo da, hobeto esan da, erokeria dirudi, baina Bill Gatesek adibidez diru inbertsioak egin ditu honetan, eta ordezko haragi veganoan ari dira inbertsioak egiten, nik probatu dut, eta bueno, ez dago gaizki, nien ez oso haragizalea, baina etorkizunea vegetarianoa izango da, hau da, haragia ez da etorriko behietatik, etorriko da laboratorio batetik, edo granja batetik, baina laboratorio bat izango dira. Hori da gertatzen ari da, eta baita Euskal Herrian ere. Hemen bertan ikusi dezakegu, burdina, altzairua, ibilgailuak, digitalizazioa, erabateko aldaketarekin, kate horren pieza guztietan, eta gero deskarbonizazioa egiten dugun edozer gauza, gure ibilgailuarekin, erabateko aldaketak ekarriko ditu, transmisioak, enbrageak behar dituzu autoelektrikoetarako, ez softwarea bakarrik behar duzu. Orain, langabezian geratu dira Alemaniar asko, lehenago enbrageak eta egiten zituztelako eta motorea, baina hau guztiz aldatu da. Eta beraz, industriak hori pentsatu beharko du. Zati hau saltatuko dut, ez duelako denbora nahikorik. Dena dela gero pasatuko izkizuet, diapositiba hauek. Orduan egin nahi duguna berformulatzen ari gara. Baita gure planteamendu ekonomikoak ere. Eta Europan aspalditik kapitalismo sozial bat eduki dugu. Eta orain bururatzen zaigun galdera da, halako bidegurutze baten aurrean gaudela. Datozen 10 urteak oso erabakigarriak izango dira gure etorkizunerako. Aldaketa klimatikoarekin, teknologikoarekin, gobernantzarekin, kapitalismoarekin, berdintasunarekin. Garrantzitsuena beraz teknologiaren kontzeptua izango da. Opari bat izan daiteke, ziur nahi zaudetela, baina gehiagizkoa balin bada bomba bat izan daiteke. Ezagutzen duzue obesitate digitala, hau da, informazio gehiegi irensten balin baduzu, obesitatea izaten duzula, Instagramekin gertatzen den bezala, eta depresioak izaten ditu pertsonak, eta hori gertatzen ari da. Hemen daukagu Mark Zuckerberg, bere azkenengo aurkezpenean, lan ingurune virtual berriari buruz hizketan, YouTubeen ikusi dezakezue, oso divertigarria da. Europan bizi bazara eta hau ikusten baduzu, pentsatzen duzu tipo hau alien bat da. Noski hau deshumanizazioa da, teknologiaren deshumanizazioa da. Gehiegi erabiltzen dugunean zerbait toksiko bihurtzen da. Facebook adibidez, erreminta on bat zen, baina orain pozoin bat da. Eta hori kontuan izan behar da, badago domino efektu bat. Eta etorkizunera begira gaude, eta COVID-19, klima aldaketan, eta logika ekonomiko berrian ari gara pentsatze eta liderra izan behar duzu 3 esparruietan etorkizuna izateko. Pentsatu behar dugun norantz joan nahi dugun, inoritzaizkio zergak ordaintzea gustatzen, baina karbonogatik eukiko ditugu zergak, hegazkin bat erabiltzen duzun bakoitzean, edo haragia jaten duzuan ere bai, edo auto bat erabiltzen duzuan ere bai, eta biloiak joango dira
zerga horietan, eta hain zuzen ere gure arazorik larrienak konpondu ahal izateko, hori etorriko da, hori pentsa ezina zen duela gutxi. Pentsa ezina zen bezala maskarillak erabili beharko genituzkeela, baina gaur egun ja normala iruditzen zaigu. Beraz, pentsatu behar dugu etorkizunean eta aldatzen ari gara kontzeptua. Uda lehenago ajola zuen gauza bakarra zen hazkundea eta etekina. Orain pertsonak, planeta, helburuak eta oparotasuna. Horiek izan behar dute gure ardatz berriak, etorkizunera begira. Burtsetan hori ja oso kontuan hartu dute, eta eztabaida asko ari dira egiten, Pandora dokumentuei buruz adibidez, denek diote, monetizaziotik atera behar dugula, aruntza goion behar dugula, kapitalismo aztelako, egokia etorkizunerako, etorkizunak beste erronka batzuk dakarzkigulako. Algorek esan bezala, geure burua egokitu beharko dugu kapitalismo jasangarri baterantz, ez dakit hori kontra esana ote den, baina egin behar duguna hauxe da. Lehendabizi lankidetza. Nik badakit hemen asko pentsatzen dela nazioarteko lankidetzan alde askotasuna oso garrantzitsua da denon artean arazoa konpontzea. Badakit gutako askorentzat zaila dela, batez ere suitzar batentzat, baina ni alemaniarra ere banaiz. Beraz, Europako estatu batuak hori bihurtzen ari gara, baina hori da idealena? Ez, baina hori da jarritu beharreko bidea? Bai, noski. Horrek indartu egingo gaitu Txina eta estatu batuen aurrean. Hau da, daukaguna azken batean. Hemen gaude, kapitalista sozialak gara, gero Amerikarrak eta Txinatarrak dauzkagu, ez dut hitz egingo Txinari buruz, egun oso beharko nuke, beste egun batean behar bada, eta beste gauza garrantzitsu bat emakumeentzat, emakumeak jartzen ari direla agintean, eta hau ikusiko dugu etorkizunean. Herrialde guztietan egon dira emakume liderrak Taiwanen, Zalanda Berrian, Suitzan, Alemanian, seguruenik emakume bat izendatuko da herrialdearen lider bezala, eta estatu batuetan ere gertatu daiteke presidente ordearekin. Beraz, orain, teknologiaren etorkizunean gehiago pentsatu behar dugu etikarekin. Teknologiak gure bizitzei bultza egiten die, baina etikak definitu egiten ditu gure bizitzak, gure balioak, eta ez naiz erlijioazari. Hori beste zerbait da. Gure balioak, gure etika. Ezagutzen duzue zer egiteko eskubidea daukazun, zer egin dezakezun eta zer den zuzena egitea. Pentsa dezagun berriro Facebooken. Zuk ematen dizkiozun datuekin egiteko, nahi duen egiteko eskubide guztia dauka. Ez da delitu bat, baina ez da etikoa. Eta, agian ez da delitu bat, baina ez dago ongi ez da ere. Eta etorkizunen honetan pentsatu behar dugu. Zeren hemen alderdi teknologikoa sartzen da. Teknologiak ez dauka etikorik. Bosta sola dizkio zure kezkak. Zuk zer sentitzen duzun. Algoritmoek gauza guzien logika ezagutzen dute, baina ez ditu inoren sentimentuak ezagutzen. Ez dugu nahi algoritmoek gure bizitzak kudeatzea, sekula ez dutelako ulertuko zer den gizatiarra izatea. Baina bukatzera noa, uste dut nire denbora gailendu dudala, baina orduan orain zer? Futuristek beti hau galdetzen dute, oso ondo, baina eta orain zer egiten dugu. Hasteko, aztertu behar da, etorkizuna modu baikorrean. Bakuen Zanfolak behin batean esan zuen. Etorkizuna nola ikusi, ala, jarduten dugu. Eta jardutean zerbait zez bilakatzen gara. Uste duzu etorkizuna txarra izango dela, txarra izango da. Harreman bat bezala da, zenarra gaizki aterako da, gaizki aterako da, horrela pentsatzen baduzu. Eta gero ez dugu galdera geldo hori egin behar, zer ekarriko digu etorkizunak. Etorkizuna ez da Silicon Valley edo Txinan sortu, guk erabakitzen dugu etorkizuna, egunero erabakitzen dugu. Eta
hori bai, guretzat, gure seme alabentzat, gure iloba herrialdeentzat, ze etorkizun nahi dugu. Zeren bai, eduki ditzakegu etorkizun desberdinak eta aukeratu beharra dago. Eta ez dezagun atzera begiratu, iragana interesgarria da. Eta nik asko ikasi dut, aztertu dut. Baina Europan obsesionatuak gaude lehenago zen bezala izan behar du. Ezin da inolaz ere etorkizuna atzokoa bezalako izatea. Etorkizuna lehentasuna behar du izan. Ez dauka biharrarekin zer ikusirik, ez dauka denbora epe bat, mentalitate kontu bat da. Eta Euskal Herrian ikusi dut toki askotan esaten dute. Beraiek aurre hartzen diotela etorkizunari eta hori oso ongi dago. Gipuzkoa ezin dut ongi euskatu, bai, Gipuzkoa, bai? Gipuzkoa. Googleen begiratu nuen eta nahiko interesgarria iruditu zitzaidan. Eta hau da etorkizuneko mentalitatea. Oso mundu konplexuan bizi gara, ez da aldatuko. Ez gara itzuliko mundu simple batera. Teknologiarik gabeko mundu batera ez gara itzuliko. Beraz, etorkizuneko mentalitate bat behar dugu eta hau da etorkizunerako mentalitatea. Arreta jarri behar da, seme alabak baldin badauzkazu, badakizu zertaz ari naizen, ez da? Honek ez du ikerketa txostenik irakurtzen. Honek esan nahi du ez nago arreta jartzen. Bezos da negozio gizonik arrakasta handiena daukana, berak esaten du, berak dena irakurtzen duela azterketak, eta gero erabakitzen du zer daukan irudimena, zer daukan intuizioa eta ongi egiten du. Hori da, gizakiak garelako ez makinak. Beraz, lehen aipatu ditudan 3 elementu daude, garrantzitsuenak, eta horregatik Bill Gatesek dio, astean 5 egunetan, nik 7 ordu esaten dut etorkizunerako. Batez ere liburuak irakurri, pilak jarri. Eta 45 minutu ordu bete oraindik iritsi ez diren gauzei dedikatzen badiezue, aurreratu batzuk izango zaret eta mundu guztia aprobetxatuko da. David Bowie, musikako gizonik eta teknologio gizonik jakintzuenetako batek esan zuen, etorkizuna dela, etorri daitekela dakiten edo entzun dezaketen entzat. Eta hori egin behar dugu hemen, bereziki toki txiki batean. Etorkizuna etorriko dela ohartzen direnena da. Eta gaur gure arazorik handiena ez dira makinak. Bai, 20-30 urteetan izan daiteke, baina hori beste historia bada. Gaur gure arazo nagusia da, makina hauen antzekotasun handiegia edukitzea, pentsatzea bezeroetan makinak bailiran edo geure buruei buruz makina bagina bezala pentsatzea. Teknologia zarduratu behar dugu, baina erabat teknologikoak izan gabe. Espero dut etorkizun on bat izatea luze eta oparo bizi. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eraldaketa handia. Esaten nuen bezala. De Leonard jauna eskerrik asko. Bai, eta urrengo aurkezpenaren logistika izango da. Etorkizuna oraina da. Gaur egun inork ez du pentsatzen erremotoan aurkezpen batean, zuzeneko hitzaldi batean, baina hau noiz bilakatu zen arau. Urrengo hitzaldiak online egongo dira gurekin, eta ikuspegi guzti desberdinak azalduko dizkigu munduaren norabideaz. COVID-19 ondorengo eskenatokiaz hitz egingo dugu. Lehenik gure konexiekin Craig Crawford entzungo diogu, Arizonako Unibertsitate Estataleko idazkaria da. Eta gero Linda Yu hitz egingo du, Juhe, bai, aurrera mesedez, Craig. Bai, zoragarria da, ia zuekin guztiokin egon ahal izatea. Hau ez da bakarrik etorkizunerako teknologia bat, bakarrik baizik, inposatu egin zaigu COVID-agatik teknologia hau. Beraz, nik esango nuke egokia dela, urrunetik harreman bau finkatzea, pandemia testuinguru baten ondoren, zeinak behartu gaituen, urruneko harreman hauek horrela eramatea. Ni fizikoki egon nahi nuen zuekin Bilbon, baina
ezinezkoa izan da, ezinezkoa izan za eta horra joatea, baina gatozen orain pandemia zer den ikustera. Pandemiak ez zuen eten antolamendu sozial egonkor bat. Orain izaten dugu normaltasunera itzultzea lehenago normaltasunean bageunde bezala, baina ez pandemiak mundu ez egonkor bat eten zuen, eraldatzen zegoen mundu bat. Eta aurreko izelariak esan duena mundua hitz egiten ari garen neurrian ari da finkatzen etorkizuna, eraldaketa hori ere kolonik erabiltzen zuen esaldi bat, da, alegia erabiltzen zuen, iraultza industrialaren aroa eta merkatu sozietatearen gorakada 18 hasieran 20aren bukaera bitartean kokatzen zuena. Eta honek kapitalismoa eta demokrazioaren harremanak bestera batera planteatu ditu. Futuristak egon izan malira, ia egon ziren, 1800 urtean, ez zuten esango hau denik gauza guztien norabidea. Eramantzen eraldaketa handiak, auzi domestikoak, iraultza nazionalak ekarri zituen, baita ere fasismoaren gorakada eta bi mundu gerra, eta antolamendu zahar baten finkapena, eta hor etzen esaten ordena berri bat nola finkatu behartzen. Eta hau da berriro gure egoera. Azken 50 urteetan gutxi gora bera, eraldaketa handi batetik igaro gara. Eta igaro garela diot zeren esperimentatzen baitugu gertatzen ari zitzaigun zerbait bezala, baina guk geuk eraman dugu hori aurrera teknologiak erabiltzen aritu gara, prozesu honen parte gara, naiz eta gutariko inor, banakaka, ez bezosek edo beste irudi handi batzuek ezin duten eraldaketa prozesu guztia kontrolatu. Globalizazioak eta teknologia izan dira, eraldaketa azkar honen aurpegirik nabarmenenak. Hor, noski hori merkataritzan azaldu zen, izugarrizko gorakada eduki baitugu fluxu komertzialetan, eta maila globalean inbertsio gehiago ere egon dira, hau komunikabideetan ikusi da, migrazioan ere bai, beraz globalizazioak faktore desberdinak dauzka gure bizitza, gure herrialdeak aldatu dituenak, eta bereziki azken urteotan, esan dut globalizazioak 100 antzinatasuna dauka, 100 urteetako antzinatasuna, baina 50ko aro honek badauka esan nahi, 70ek transizio garrantzitsu bat markatu zuten munduak bere erlazioak markatzeko moduan. Eta ez da historiari buruzko hitzaldi bat, baina azpimarratu nahi dut 70ko hamarkadain garrantzitsu hori. Gauza askotan aldaketak ikusi genituelako. Baita, Espainiak, Euskal Herriak ere bizi izan zituen ikusirik nola integratu ziren biak nazioarteko ordenan. Baina, baita ere, finantzen paperean ere aldaketa bat egonda, baita ere, merkataritza globalean eta mundu teknologikoan ere aldaketak egon dira. Eta baita ere esan dezakegu, badaudela enpresa batzuk, Apple bezalakoak, 70ko hamarkada hartan sortutakoak, baita ere fondos edo funts subiranoak ere garai hartakoak dira, eta ez dira ahaztu behar, ez da ere ze ahalmena daukan industria energetikoa gure bizitzetan, nolako erronkak dauzkagun aldaketa klimatikoarekin. Guzti hori 70ko hamarkada horretan, eta ere aldaketa berriak karri duen teknologiak baita ere alderdi asko dauka, konputazioaren adibidez, eta teknologia berriak azaldu ziren lehenik mikroelektronikaren alorrean, murriztean ordenagailuen tamaina fisikoa gutxitu eta indar gehiago ematean. Baina bai, ikusi zen,
ordenagailu hauen gauza garrantzitsuetakoa komunikabideak onartzea izan zen. Intranet daukagu, komunikazioen alorrean beste aldaketa batzuk ere bai. Konsumo produktuak ere horre daude gure telefono inteligenteak eta abar, konsumo ondasun guztiak, nolabait, bultzatuak etorri zirenak, teknologia mikroelektroniko honetatik, orain mikrotxipak falta zaizkigu dakizuenez. Baina, hori guztiak kontsumo produktuak aparte, automatizazio eta beste aldaketa batzu zekarketen produkzioan baita enpleguan ere, eta zaintzaren elementuare bat daukagu. Beraz, bizigaren gizartean badauzkagu datuak, guk egiten ditugun transakzioetatik eratorriak, kreditu txartel bat, mailegu txartel bat erabiltzen badugu, edo online erozen badugu, datu pilak eta pilak zorrarazten ditugu. Amazon logistika enpresa bada nagusiki, eta merkantziak mundu osora bidaltzen ditu, eta bestetik minorista bat ere bada, ondasunak saltzen dizkiena kontsumitzailei, baina neurria honde batean datu konpainia bada, datuak erabiltzen dituena aurrera jarraitzeko, eta datuak kudeatzen ditu, eta horrela Amazonen enpresa handi eta errentagarrienak datu bilketa egiten du lainoaren bidez, hirugarrenentzat eta baita toki fizikoetan ere egiten ditu bilketa horiek. Datu horiek datok erosotasun handia ematen digute. Badaude hor, Amazon eta beste minorista batzuk online, horiek iradoki dezakete, zer erosi dezakegun lehen erositakoaren jarraipen bat eginez. Baina jarraipen ubikuo bat daukagu, eta ez da zainketa hori edo vigilantzia hori estatuarena bakarrik, gobernuen monitorizatzen gaituztela, ez da hori bakarrik, baizik vigilantzia hori kapitalismotik ere badatorkigu. Alegia, etengabe gure datuak ezagutzera ematen ari gara, jakinda edo jakin gabe, nahi izan da edo nahi gabe ere bai. Eta vigilantzia mota askorenpean gaude. Baina bukatu nahi dut eraldaketari buruz zerbait esanez. Baita ere finantzen transformazio baten da, baita ideologikoa ere, liberalismo berriaren gorakadarekin, eta baita ere jabetzaren igitasunari buruz eta esaten denarekin. Desberdintasun berriak dauzkagu, volatilitate berriak, auskortasun berriak eta krisi bat munduan. Baita pandemia krisi nagusiena bilakatu baino lehen ere. Estatu batua zen liderra innovazio mailan, baina honek ere zalantza asko planteatu zituen hegemoniari begira. Sovietar batasunaren kolapsoak etzai kendu zuen bidetik, baina mendebaldeko herrialdek estatu batuen pausua jarraitu zituzten. Eta OPEC bezalako kasua dauzkagu, OPEP desindustrializazio etorri zaigu adibidez, petroleoaren krisiaren bidetik. Estatu batuentzako beste erronka baten da. Estatu batuek arreta jarri zionez bakarrik maila globalean zeukan aginteari, baizik hori zeinen garestia zen ere, ohartu zen batez ere Vietnamgo gerraren testu inguruan. Zeinetatik peningunzeko akordioetatik erretiratu behar izan zen estatu batuak. Nagusitasuna gatiko burruka hori Txinaren kontrako auzi bilakatu zen, eta testu inguru horretan iritsi zen koronavirusaren pandemia. Estatu batuen eta Txinaren arteko auziak ez ziren COVID-arekin hasi, baizik bai estatu batuetan eta Txinan horiek auzi domestikoak dira. Eta lankidetza hobeago baterako aukera batek galdu da. Beraz, auziak ez dira kanpo harremanengatiko argitan bakarrik ulertu. Gizarteak aldatu egin direlako, gobernuak aldatu dira, herrialden itxaropenak ere aldatu egin dira. Baina gero nire lagunak aipatuko du hori parte hartzen duenean. Baina orain badaukagu alderdi geopolitiko bat iruditzen
Estatu batuak daukagu azpiegituren sistema finantzieroarekin, bigarren mailako podere batzuk, baitere beraien aliantzekin, arazo asko planteatu duena, eta islama ere bai. Eta erronka hauekin guztiak existitzen dira, manipulazioa, ebazio fiskal, arma berriak, aldaketa klimatikoa, dronen erabilera, aldaketa garrantzitsu bezala armamentuan eta baita gure konexio globala ere konektatuta gaude garraio, merkatu, inbertsioetan eta virus bat bizi da konexioetatik. COVID-a Txinatik atera zen, koronavirusa Txinatik atera zen nazioarteko hegaldietan. Baita Txinako beste toki batzuetara ere iritsi baino lehen, edo Wuhanen erabat ikusgarria bihurtu baino lehen. Wuhan zentro industrial bat eta konexio izugarriekin eta virusa ia berehala zabaldu zen. Wuhanek gauza larritu egin zuen ikerketa kontuengatik, baina baita ere nazio mailan ez zabaltzeko blokeoak ezarri zituen. Gizarte aberats eta hiriekin askoz lehenago zabaldu zen virusa. Estatu batuak liderra izan da COVID-ean, ez bakarrik beraien politiken arazoengatik, baizik baita ere konexio dinamiko maila oso handia daukalako, eta hau ere gertatzen da Europan, eta berriro ireki da, konexio gehiagorekin berriro goraka doa. Mendebaldeko herrialdeak poliki mugitu ziren COVID-aren hasieran eta batzuk osasun publikoko gaitasun gutxi eduki zuten, estatu batuetan adibidez, beraien osasun sistema oso ahula delako, baina baita gaixotasunen kontroleko guneetan ere pertsonalik ez zeukaten finantzaketaren faltagatik Trumpen presidentziapean esan zuelako gastuak moztu behar zirela osasuna lorrean barne, eta orduan eduki behar izan genituen zenbait tresna, adibidez debekatu ziren bidaiak, isolamendu ezarri zen, eta honek COVID-a merkataritza etsai bihurtu zuen. COVID errezezio iturri bilakatu zen, eta COVID-arikiko erantzunak bihurtu ziren baitere pertsona askorentzat, askatasun individual edo pertsonalarako blokeo bezala. Estatua etzai bat bezala ikusten zuten askok, askatasun personalerako etzai bat bezala, murriztapen neurriengatik, eta hor mobilizazio publikoak egon ziren, inbertsioek txertoak sortzen, denbora rekor batean sortzen lagundu zuten, baina honek susmoak piztu zituen. Bazegoen txertoen kontrako mobilizazioa lehendik, baina zientziaren mesfidantza bazegoen, eta baita txertoak geratu ziren herrialdea beratzen eskuetan, eta diru laguntza publikoek ez zituzten saihestu txertoen prezio altuak eta horien irisgarritasuna. Eta ez gara eraginkorrak izan bermatzeko orduan irisgarritasun zabalago bat. Eta hori arazoa da ez bakarrik txertoak ez dauzkaten entzat, baizik guztiontzat, zeren virusak aukera gehiago dauzkalako mutatzeko. COVID-a erronka geopolitiko eta ekonomiko bilakatu da, eta abstraktuan edo Hollywoodeko filmetan pentsa daiteke mehatxu bati elkarrekin aurre egiten badiogu gehiago batuko gaituela, baino ez, nazionalismoa gehitu da, matxismoa gehitu da, lider nagusiak emakumeak izan dira, gizenekoek elkarri errua bota diote, eta modu beligerantean jokatu dute, eta
Hau guztia oso seinale txarra da beste erronka batzuentzat, aldaketa klimatikoarentzat adibidez, eta Europar Batasunarentzat estres bat izan da ze Brexitaren arazoez gain, eta barne arazoak ere izan dira. Eta kapital merkatuetan gehikuntza bat egon da, bolsa inbertsio eta inbertsioak oso ondo joan dira, baina enplegua murriztu egin da desberdintasunak gehituz. Eta orain hornikuntza kateetan desorekak daude, edo COVID-aren errezesioa areagotzen ari da zenbait kasutan. Eta aurkezpen honen kopia bat inprimitu nahi izan nuen, eta imprimagailu etxe bilera konturatu nintzen. Joan nintzen berri bat erostera, eta esan zidaten 12 aste beharko zituztela hornikuntza katean zeuden arazoengatik, baita Amazonen ere operazio logistiko honek hornikuntza katean, arazo handi horiek jasaten ari dira. Itsasontziak metatzen ari dira portuetan, kamioi gidariak falta dira. 14. mendean izurrite beltzak soldaten gorakada eta modernizazioa ekarri zuen. Eta eskulan faltak langilentzako soldata iguera ekarri zuen, eta baita pizgarri gehiago ere kapitalistentzat berritzeko, produkzioan, teknologian eta barretan konpensatzeko beraien langileen soldata handiagoa. Epe luzerako aldaketak datorzkigu. Logistikaren azpiegitura minoristen merkatuak, toki asko iztea ekarri dute. Negozioak modu harrigarrian aldatu dituzte. Zenbait konpainia teknologikok neurri gabe irabazi dute, batez ere haundi eta menderatzaileek, eta orain rezesio iristen ari da, baita Txinara ere, naiz eta hain txikiagoa izan. Eta azkenik COVID-a ez da bukatu. Erabateko txertatze faltarengatik, mutazio berriak daude, olatu berriak datoz, biztanleko parte bat bakarrik txertatua dagoelako. Naiz eta txertori gabeak gutxi izan, kutsatzen den parte hori inkubatzailea da gaixotasunaren mutazio berrientzat deltarekin gertatu zen bezala, eta horrek ekarri dezake txertoak ezain eraginkorrak izatea. Merkataritza, bidaia, bilera sozial, ikastetxeak zabaltzearen erabakiak ez dauka bakarrik zerikusi osasunarekin, baizik baita ere lotuta dago bidaiatzeko negozioak egiteko dauzkagun arrazoiekin. Baina erabaki horiekin guztiak, Bilborako nire nahi nuen hegaldia bezala berriro arriskuan ikusi dira, eta pentsatu behar dugu arriskuan jarraituko dutela, ez bakarrik egun eta azte hilabeteetan, baizik urteetan. Eskerrik asko. Thank you, Craig. And now we'll hear from Linda Yue. Linda. Eskerrik asko, orain Linda Yue daukagu, fellow ekonomikatan, Oxfordeko unibertsitatean, eta irakaslea txikia da London Business Schoolen. Linda, hitz digitala zuretzat. Eskerrik asko, pozik nago, hemen virtualki bada ere egoteaz, Gregek aipatu den bezala, teknologiaren agerraldia izango baita benetan garrantzitsua. Azken 2 urte hauetan jasan dugunaren ondorio garrantzitsu bat, baina eskatu diate hitz egiteko Europar Batasuna, Txina, Estatu Batuen arteko eszenarioaz, alegia paisaia geopolitiko eta geoekonomiko horrek nolako itxura duen pandemiaren ondoren. Esango duena existitzen zen pandemia baino lehenago, baina pandemiaren eraginak ekarri ditu, edo beto esan da bizkortu egin ditu joera edo tentsio hoietako batzuk. Adibide bat, ipiniko dut hasteko,
kanpoko inbertsio zuzenari buruz garai batean, esaten zen Europar Batasunak eta batez ere galbaetu egin behar zituela kanpoko inbertsioak modu koordinatuago batean. Txinak beti galbatu ditu, ez zuzeneko kanpoko inbertsioak, baina azalduko duen tentsio honek islatzen ditu bi galbae mota berri hoiek nolabait Europar Batasunekoak eta Txinakoak orain deskribatuko dudana nolabait ilustratzeko arazo ekonomikoak dituen mundu honetan. Europar Batasunarentzat batzordeak screening edo galbaeketa bat eskatzen du teknologian, azpiegituratan edo prestakuntza sentiberatan oinarrituta. Estatu Batuek jada egiten duten bezala. Baina egin duten baeketa bat baita ere jabetzari dagokionez, hau da kanpoko inbertsioa, hau da kanpotik datorren inbertsioa estatu erakunde batetik datorrenean. Eta baeketa Europar horretan bakarrik aipatzen dira herrialdeak, baina ez herrialde jakin bat, konkretuki Txina. Hau batez ere Txinara begira eginda dago, noski, baina baita beste herrialde batzuetara ere badaudelako konpainia estatalak eragile globalak direnak, baina nolabait joko zelaia zelaitzeko edo berdintzeko joera hau badago, Txinak beti egin duelako. Eta Txinak gainerak baeketa hori indartu egin du, sendotu egin du, adibidez, nekazaritza produktu garrantzitsuenak, ekipo eta fabrikazio gakoak, garraio zerbitzu gakoak, produktu kultural gakoak, teknologia gakoak, internet eta zerbitzu gakoak, finantza zerbitzu gakoak, eta beste sektore gako batzuk. Beraz, zaila da, sartuta ez dagoen ezer aurkitzea egia esateko, eta gakoa zer den ez dago oso ondo zehaztuta bestalde. Baina oso espektro zabala da. Eta aldaketa garrantzitsu bat ere egon da Txinako baeketan, beti baetu egin dute, baina duela gutxiko tentsioen aurretik, Txina FDI-rentzat zerrenda txar batean, negatibo batean sartu da, lehenago permisiboagoa zen, eta bakarrik sektore batzuk kanporatzen zituzten. Honek pixka bat islatzen du gure gaur egungo mundua. Txinak ez du jabetza estatalaren baeketa egiten, baina inbertsioei ezartzen zaizkien mugak, adibidez, Estatu Batuen eta Txinaren arteko gerra komertzialean ikusi duguna, eta COVID-arekin ikusi dugu ekonomiarik handienek mugeketak ipini dizkietela esportazioei, batez ere adibidez, babes ekipoei. Eta pandemiaren ondorioz, joera eta muga hauetako batzuk bizkortu eta handitu egin dira. Pandemiako momenturik txarrenetan, baina ikusten dugu honek ahultasuna sortu duela hornitzek ateetan, eta hau, joera hau indartzen ari da. Adibidez, zuzeneko kanpoko inbertsioa ikusten da loturik segurtasunarekin adibidez, eta beste gai batzuekin. Eta egia zen da mundu honetan jada bizi ginen lehenago ere bai, baina orain bistakoagoa da. Pandemia bitartean merkataritza gehiago mugatu delako, batez ere Estatu Batuen eta Txinaren artean, baina mundu honetan ekonomian gero eta nahastuago dago, kanpoko politika gaiekin, eta irakurtzen badugu G7 egin duen komunitate bat, hornitzekatei buruz egindakoan, baetze bat proposatzen du, ni esaten oran ari naizena baino aruntzago doana, ez sektoreka baizik eta orokorragoa.
hornitzekate hau resilientea da, baliagarria da, gure segurtasun nazionalako, gure inteligentziarako eta gure helburun kanpoko helburuetarako edo nazioarteko helburuetarako. Beraz, hori ikusten ari gara ekonomiari garrantzitsuenetan, Ego Koreak eta Japonia ere gerra komertzial batean daude sartuta, baina batez ere arazo politiko eta historikoak dira horren erantzuleak, edo horren kausa, nahi bali mozue, edo Europar Batasunaren eta Suitzaren artean. Suitzako enpresak sartu direlako baita ere personen mugimendu askatasunarekiko politikaren barruan. Horren, eranotako gauzak merkataritza arma bezala erabiltzen dira. Txina eta Australiaren artean ere gertatzen ari da. Ordan, gero eta lehia handiagoa dagoen mundu honetan, eta sentsazioa dagoelarik jabetza estatala eta batez ere Txinaren kasuan ez direla mugitzen joko zelai berdinean, guzti honen ondorioz ikusiko dugu lotuta egongo direla hartuko diren erabaki ekonomikoak eta bestelako kontsiderazio politiko batzuk. Orduan, helburu politikoak nahazten direnean helburu ekonomikoekin, segurazki zatikatze handiago bat gertatuko da, ez bakarrik hornitzekateetan, baizik eta mundu osoko estandarretan ere bai. Hasieran, 21. mendeko motorei buruz hitz egin du, teknologia bizkortu egin da, azeleratu egin da, plataforma virtual baten bitartez hitz egiten ari naiz momentu honetan, denok erabili ditugu eta teknologia honek edo teknologia hau mundu osora iristen da eta paper globala jokatzen du. Orduan, borroka bat egongo da arau teknologikoak ezartzeko orduan nor izango den erabakitzeko orduan, hori kontuan hartu beharko da. Datuei buruzko adituek aipatu diaten niri hau. Txinan adibidez, estatua da datuen jabea. Eta estatu batuetan aldiz konpainiak dira datuen jabeak. Eta Europan pertsonak gara datuen jabeak. Beraz, zaila da, arau nazional desberdinak daudelako, adostasunak lortzea arau globalai buruz. Baina gainera, honi eranzten badiogu lehia eta kanpoko politikaren helburuak, orduan gero eta zailagoa da ikustean nola lortuko diren arau globalak. Estatu Batuak, Europa eta Txinaren artean. Horregatik, eszenarioen zatikatze bat daukagu, naiz eta arau globalak behar ditugu, baina segurazki egoera honek denbora luzez iraungo du. Txina asko inbertitzen ari da, Afrikan, Asiako hegoaldean eta Balkanetan ere bai, inbertsio handiak egiten ari da, eta G7 Estatu Batuen eskutik, programa bilionario bat eskatu dute, ekonomia aurreratuetan inbertsio handiagoak egiteko, herrialde azalkorretan, nolabiteko kontrapisua egiteko Txinaren inbertsioen aurrean. Beraz, tentsioak daude, eraginen mailan. Bestalde pandemiak irakatsi digu osasun publikoa, ondasun publikoak eta ingurumena ere krisialdian daudela eta mundu mailako lankidetza behar dutela eta naiz eta lehia handia egon, azalduan bezala, behar handia ere badago lankidetzan aritzeko, osasungintzan eta ingurumenaren zainketan. Guztiz funtsezkoa izango baita, gure planeta mantenduko badugu, gure osasuna eta ondasun publiko globalak mantenduko baditugu. Beraz, hau ez da alde bakarreko ikuspegi bat, eta ez du zer ikusirik bakarrik lehiarekin.
Bestalde, esparru batzuetan badaude interes partekatuak eta beharrezkoa da lankidetza horregatik guztiontzako erronka zein da mundu zatikatu honetan lan egitea, aukerak aurkitzeko eta lankidetza bultzatzeko beharrik handieneko lekuetan edo esparruetan eta bukatzeko, COVID-aren ondoren segurazki izango dugun panorama lehenagokoaren antzekoa izango da, baina diferentzia garrantzitsu batekin. Osasun publikoaren pandemiak garbi utzi digu, tentsio guztien gainetik, bilatu behar dugula lankidetzan aritzeko modu bat. Ekonomia handiak hori egin behar dute eta espero dut hori izatea etorkizuneko egoera COVID ondoko munduan. Honekin bukatu nahi dut nire ekarpena jardunaldi zoragarri hauetarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Linda Yue eta Craig Calhoun. Oso ikuspegi interesgarriak ekarri dizkigute, eta zoragarriena da ez dagoela bat edo beste hautatu beharrik. Baizik eta biek balio didatela nire ikuspegia zabaltzeko eta nik denok begiratu alizateko nora doan mundura begira hemen Euskaldunam Bilbon, Euskadin. Eta orain mainguru bat daukago, munduko ekonomiaren perspektibak. Martin Wolf izango da moderatzailea, berau Financial Timeseko ekonomista, Imperio Britanikoaren komendadore titulua lortu zuen, bere lanagatik. Larry Hewick saria irabazi zuen, ekonomia lorreko komentaristari onenari, eta Comet sarietan ere munduko 100 pentsalari globalen artean 15. lekuan jarrita zegoen. 2019an hainbat eta hainbat sari lortu ditu kazetaritza ekonomikoan. Adibidez, 2019an Dor Harlock saria irabazi zuen. Besterik gabe, Martini utziko diot, inguruan arituko direnen aurkezpena egiten. Munduko ekonomiaren perspektibak, ekonomia desberdin edo arraroago bat da izenburua. Martin, nahi duzunean. Bai, Christian eta Andrew mesedez etorri daitezela aurkezpena egiteko. Benetan pozgarria da niretzat inguru honetan moderatzaile lanak egitea. Ordubete inguruz landuko dugu beraz gai hau, munduko ekonomiaren perspektiba globala. Hasierako eztabaidak oso interesgarriak izan dira benetan. Bi aste hauetan egon naiz beste inguru batean Espainian bertan, eta benetan musukoak entzea gustatuko litzaidake, ez dakit posible da, benetan izugarri zaila gertatzen zait musukoa erabilita hitz egitea. Espero dut behar bezain urrun egongo naizela inor ez kaltetzeko. Esan bezala oso pozgarri da niretzat hemen egotea Christian Kettlesekin, bera Harvard Business Schooleko fakultateko kidea da, eta Andrew Shang, aspalditik ezagutzen dut, Distinguished Fellow da Hong Kongeko unibertsitatean,
eta Txinari buruzko aditu handia da, eta Heine Flashback, espalditik ezagutzen dudana bere ere, Hamburgoko Unibertsitateko ohorezko irakaslea dena, Alemaniako politika ekonomikoaren kritikari handienetako bat, pantailan daukagu, mentxe, oso gai zabala eman digute eztabaidarako edo debate honetarako, eta horregatik 4 ardatz edo hartuko ditugu. Hizlariek beraz ardatz hauei buruz jardungo dira, horietako bat edo bi batez ere jorratuz, eta orain esango dut zeintzuk diren ardatz horiek eta nire ideia batzuk partekatu nahi dizkizuet. Lehendabiziko ardatza edo gaia COVID ondoko berreskurapen ekonomikoa izango da. Hau ja da, komentatu da aurreko aurkezpenetan, bigarren gaia Espainian egon da. Eurogunerako erronka ekonomikoak izango dira, hirugarren ardatza Estatu Batuen eta Txinaren arteko harremanak, eta azken ardatza globalizazioaren oraina eta etorkizuna. Segurazki, etorkizunera begira jarriko gara, ez behar bada lehenago bezain urrutira iristeko asmoarekin. Esan bezala nire ustez gai hauek edo ardatz hauek guztiz funtsezkoak gertatuko dira, etorkizunera begira, etorkizuneko ekonomiari begira. Lehendabizi, COVID ondoko berreskurapen ekonomikoa, nik uste dut, garbi dago, ez genuela espero COVID gertatzea, COVIDaren pandemia gertatzerik, eta hau bezalako pandemia bat zerk ekarri zezakeen aztertu zutenek asko subestimatu zuten haren inpaktua izugarri eragin ekonomiko handiagoa eduki duelako, inork uste zuen baino. Adibidez, gripe espainiarra deitzen denaren kasuarekin konparatuta, hala eta guztiz ere berreskurapen nahiko azkarra eduki dugu, 2020ko baldintzak asko zero karragoak ziren, eta egia esan den berreskurapena lortzean, ez genuen, espero hainbeste botila lepo horrekin topatzea, gainera, banaketa handiak gertatu dira gure gizarteetan eta baita ekonomia globalean ere, eta nahiko kolaborazio ahula egon da, honen ondorioz, txerto programa ez da programa globala eta hori oso garrantzitsua da. Bigarren gai garrantzitsua, edo bigarren ardatza, eurogunea, eta euroguneak krisialdi honi eman dion erantzuna dramatikoki diferente izan da krisialdi ekonomikoarekin konparatuta. Krisialdi ekonomiko honek banaketa edo dibizio handiak ekarri zituen, moralizazio asko sortu zituen, gobernuak banatuta zeuden eta Europako Banku Zentrala denbora luzez frustratuta sentitu zen eta ez gai modu esanguratsu batean aritzeko. Orain gauzak oso desberdin izan dira, Europako Banku Zentrala oso agresiboa izan da, eta gobernuak harri-harriro elkartuak egon dira. Orduan orain zer, beti bezala, ala zerbait desberdina edukiko dugu. Hirugarren ardatza, lehendak aipatu duena, Txina eta Estatu Batuen arteko harremanak, biztan da, hau dela nazioarteko botere harremanetan gertatu den aldaketarik handienetako bat. Orain, superpotentzia izugarri handi bat daukagu, teknologikoki dinamikoa, historikoki Estatu Batuen etatik oso desberdina, eta elkarrekiko deskonfiantza gero eta handiagoa erakusten ari dira. Eta azkenik globalizazioari dagokionez,
finantza krisia gertatu zen ezkeroztik, biztan da, globalizazio erritmoa ondasunetan edo merkataritzaren gorakadan, barne produktu gordina globalarekin konparatuta, geldituta zegoela, etzen izan iraganean bezala, ez zuen ondoa jo, baina hornitzekateak edo integrazio azkorratzen ikusten hain indartsu, eta orain galdera bat sortzen da, Txina eta Estatu Batuen arteko harremanari buruz, alegia ea gertatuko ote den benetako atzera pauso bat erabilera domestikoetara hurbilduz potentzia hauek mundutik urrunduz eta azkenengo iruzkina. Hau guztia nola lotzen da mundu virtualean denok erabilitugun teknologiekin, hauek integrazio gero eta azkarragoa eman dutelako, informazioa lortzeko orduan, prozesatzeko orduan, aurrez aurreko interakzioak lortzeko, mundu osoan gertatu dalako globalizazio maila bat, eta Txinak adibidez internet sarbidea kontrolatu du, halako sueten handi bat eraiki du. Bueno, hauek izango dira beraz jorratuko ditugun 4 gai nagusiak. Hizlari bakoitzak 8 minutu inguru izango ditu. Eta esan bezala bakoitzak gai hauetako bat edo 2 aztertuko dituzte eta espero dugu gero debate bat sortzea denon artean. Aurrean dauzkagun konplexutasunei buruz. Orduan Kristiani eskatuko nioke berak hasteko, gero Jaina, Eurogunari buruz hitz egiteko, baina baita Estatu Batuak eta Europari buruz, eta nahi duenari buruz, eta azkenik Andrew, Estatu Batuak eta Txinari buruz hitz egiteko. Gero ikusiko dugu, gauzak nola atera. Kristian, mesedez ezaguzu, zure ustez publikok zer jakin beharko luke? Eskerrik asko, Martin, nik uste dut oso momentu interesgarrian gaudela. Krisiak jo gintuenean, krisi ekonomikoak, aztertu genuen inpaktu ekonomiko hori, eman ziren erantzunak globalki, ez bakarrik Europan, positiboagoak izan ziren politika makroekonomikoan, banku zentralen eskutik, baina kontuan izan beharra dago, osasungintza lorreko erantzuna positiboa izan dela, txerto bat lortu dugu, denbora motz xamarrean, ikertzaile farmazeutikoak sortutakoa, eta zuk esan bezala, azken 3 hilabete hauetan, badirudi, lankidetza hori estankatu egin dela, datu oso negatiboa edo de Txinan, Europan ere ez dira oso onak, ez da Estatu Batuetan ere, orduan galdera da, zergatik dira gauzak horrela? Zergatik da horrela eta aztertu beharko genuke baita ere epe luzea? Hau 3 ikuspegitik tratatu nahi dut. Uste dut, berriki blokeo hauek gertatu direla pandemiaren izaeragatik, entzun ditugu, sortu diren mutazio desberdinak, ez dugu guztiz ulertzen, ez dugu pandemia hau erabat kontrolatzen, gehitu egin dira berriro, kutsadurak, baita ere, ospitalaratzeak, Europako herrialde askotan, tamalez Alemania barne sartu behar dut, ez dugu gaindituk osasun krisia. Eta zerto tasa desberdinak dauzkagun munduan ere etorkizunerako arriskuei begira. Hori esan da, esan behar da baita ere, iaz eduki genuen harreman zuzena osasun egoeraren eta egoera ekonomikoaren artean, ez direla hain indartsuak izan. Eta hori seguruenik horrela da erantzun politiko ez delako izan iraganean bezain indartsua, baina baita gure jarrera ere aldatu egin delako. Jende asko ohitu egin da era honetako arriskuei aurre egitera. Hori da lehenengo arrazoia. Alegia, osasun egoera berez. Bigarrenik, berriro itzultzen ari gara, edo itzuli nahi dugu egoera ekonomiko normal batera. Ekonomia errealaz eta ekonomia makroekonomikoaz hitz egin nahi dut.
Ekonomia errealean ikusi dugu hornikuntza katean arazoak daudela. Zergatik gertatu dira? Horretarako arrazoi desberdinak daude. Alde batetik, krisi aurretik enpresa globalekin lan egiten duzu eta horiek eraginkortasuna beraien hornikuntza globalaren katea bikaintzen aritu dira eta orduan hornitzaile kopuru txiki bat dago, kate oso handiak dauzkatena eta hortik dator arazo hori eta uste dut esposizio maila altua zela. Eta gero, gure erantzuna krisiari eta Martin zuk zenion bezala. Ez gara gai izan krisi finantziero globalari behar bezala erantzuteko gauza izan. Orduan, politikoek merkataritzan, industrian eta sektore domestiko banka eta enpresetan zentratu ziren, baina arazoak beste alor batean zeuden, zerbitzuen alorrarekin, enplegu mailari eustearekin. Beraz, horrela, balio industrialaren katek nahiko ongi funtzionatzen zuten enpresek, balantzen nahiko onak zeuzkaten, aurreztu zitzazketelako kostu asko, eta orduan autogintzaren industriaren adibidea daukagu, likideza eduki nahi zuten, semikonduktore gehiagi ez zituzten erosi nahi, baina eskabide handia zegoen jendeak dirua zeukalako gastatzeko, eta mendi Errusiar honetan sartu ginen, eta egoera are gehiago ondatu zen, eta gero gainera Suez kanaleko arazo eta gertatu ziren areagotu egin zituztenak arazoak. Orduan, etorkizun gertukoari begira, ustutuzte arazo hau estrukturala denik. Maila makroekonomikoan beti da zaila krisi baten ondoren normaltasunera itzultzea. Ja, bizi genuen egoera bat zeinetan interes tipoak oso baju zeuden. Beraz, politika fiskalaren eta monetarioaren harmonizazioa nola lortu dezakegu. Printzipioz badakigu nola aurregin, baina praktikan oso zaila da seinale zuzenak bidaltzea. Ta zure egunkarian egunero daukagu berri bat, Banku Zentralek egin beharko luketen aipatzen dutenak. Ez da gai berria, baina honi arreta handia jarri behar diogu. Hirugarren elementua. Gaur goizan entzundako ponentziekin lotuta dago. Ez dakigu norantzagoa zen. Ez bakarrik itzultzen gara aurrekora eta aurrekoa motela zen, azkundea moteltzen ari zen, baina zalantza asko daude maila makroekonomikoan non bukatuko dugun. Eta ingurune etengabe berri batean oten gauden, defizit, inflazio, interes tipo baju batekin, guztion kudeatu halko dugu eta Europan geneukanetik aldendu halko gara, behar bada baina oraindik ez dakigu noiz. Globalizazioari dagokionez berdin, badakigu ez gaudela joera berdinean, baina ezin gara aurre globalizazioaren garaira iritsi datuek erakusten digute mundu gero eta globaleagoan gaudela. Beraz, zalantza horiek jakin ezina zer datorren hori ere gure erantzun ekonomikoa moteltzen ari dira. Baina hiru pentsamenturekin bukatuko dut. Honek, liderrentzat honek esan nahi dezakenari dagokion. Ez dauda gairik aspergarriena. Aurre ikuspen ekonomikoak tratatzen ditugunen, pentsatzen dugu errekuperazioarekin jarraitu halko dugula, baina geldialdiak egongo direla bidean, 20ko hamarkadetan bezala, berriro. Ez dela errekuperazio gradual bat izango. Baina bigarren elementua eta garrantzitsuena da. Enpresa batentzat joera global horiek gero eta garrantzi gutxiago daukate. Gero eta heterogeneitatea handiagoa daukate pandemian areagotu dena. Zure sektorea eta zure posizio lehiakorrari arreta jarri behar diozu. Orduan, desberdintasun horiek gero eta garrantzia handiagoa daukate. Eta hirugarren gaia. Gaude garai batean zeinetan arrisku asko dauden. Eta estrategiarako planteamentu zaharrak ja ez zitu funtzionatzen. Pentsatu behar dugu
daukagun sendotasunean. Behar dugu estrategia bat ongi funtzionatzen duena, nahiko ongi funtzionatzen duena, eduki ekonomikoak eduki ditzan. Eskerrik asko. Bikaina iruditu zait, gai desberdinak jorratu dituzu, orduan gainera, ibili zara bikain beraz, orain, Jaina zuri pasatuko dizut hitza, eta honek, sarrera bezala balio digu. Zein da zure ikuspegia, orain aurkitzen garen momentuari buruz? Perspektiba aurre ikuspen makroekonomikoi dagokionez. Baina, baintez ere eurozonara mugatuz. Pena gurekin hemen ez zaudelako. Bai, eta eskerrik asko. Bai, ni ere pozik nago bilera honetan parte hartzeagatik, baina tamalez ez nago hor zuekin presentzialki. Ez da baita oso interesgarria da, orain arte entzun dudana interesgarria da dudarik gabe. Eta orain parte hartu nahiko nuke eta hitz egin rendimendu Europarrari dagokionez urte hau, iazko urtea, ez dago gaizki, izan duzun bezala erreakzio politikoa, krisi finanzieroaren kasua baino askoz bizkorragoa izan da, baina ez da erreakzioa behar bezain bizkorra izan. Eta grafiko bat jarri nahi dizuet, bai, hemen dago. Bai, hemen daukagu, etxeko produktua, eurozonakoa eta estatu batuetakoa, eta ikusten duzue, desberdintasun izugarriak daude. Estatu batuetan ez ziren erori Europan adina, eta errekuperazioa estatu batuetan asko sendoagoa izan zen. 21. urtean zehar, eta Europar Batasunean erorketa bat edukitzen du genuen bigarren hiruhilabetean, orain errekuperazio bat daukagu hirugarrenean, baina datuak ez dira hain onak. Eta nik aipatu nahi dudan kontua da, zein dira desberdintasun hauen implikazioak. Uste du eta hau guztia aztertzea garrantzitsua dela. Ikusten dugulako eurozona oraindik ez dela itzuli krisi pandemikoaren aurreko datuetara. Lehenik ikusi eta ulertu behar dugu, Europak etzuela erreakzionatu behar bezain azkar. Bai 2008an baino azkarrago, baino ez behar bezain azkar. Eta Europak karga handia dauka aurreko izlariak aipatu duen bezala. Europak langabezia maila altuak dauzka, hori horrela izan da urte luzeetan, eta hori ez da desagertu. Eta bitartean, estatu batuak krisian ia enplegu osoarekin sartu zen. Eta oso azkar itzuli ziren normaltasun egoera batera. Eta honek implikazio oso dramatikoak eta dauzka. Adibidez, Alemania besteak baino hobeto dago, hori danok dakigu, langabezian hobeto dago Alemania, baina jakin behar da baitere egoera berezia dela. Alemaniaren superabitari esker dago horrela, eta baita ere azteko estimulo fiskalik gabe azitzeko bere gaitasunari esker. Baina Europako beste herrialdeak oso egoera txarrean daude, Italian adibidez langabezia 9%koa da, Frantzian 7%tik gora dago, Espainiako langabezia tasa oraindik 14% gainetik dago, eta hau etorkizunerako zama izugarria da. Eta zer esan nahi du zama honek? Langabeziaren gai aztertzen badugu, soldatekin dauka zer ikusia, eta eurozonan eta estatu batuetan soldatetan alde izugarriak daude. Urrian, enpleguari buruzko estatu batuetako lan bulegoaren datuek esaten zuten, orduko soldata gehitzen ari zela 5%, aurreko urtearekin konparatuta. Aldiz, Europan dauzkagun azken datuak, Eurostaten bigarren hiruhilekoak dira, eta soldata horiek, orduko soldata horiek aldatzen ari dira.
erortzen ari dira. Eta hori dramatikoa da. Eta horrek implikazioak dauzka eskarian. Alegia, ez baldin badaukazu pizgarri gehiago gobernuaren aldetik Europan, errekuperazio hori oso azkar bukatu daiteke. Izan ere, jendeak bere aurrezte ratioak ja normalizatzen dituenean, ikusiko du bere espektatibak oso gaizki geratuko direla, zeren soldata nominalak 0 azitzen dira, inflazio tasak oso altuak dira, aipatu dira, botila lepoekin eta bar, eta sasoikako tasa horiek hor daude, eta hori konpentsatu egin behar da, dudarik gabe, iturri batekin edo bestearekin, baina kontua da nork egingo du hori. Estatu Batuetan, reakzio oso azkarra egon da gobernuaren aldetik, langabeziari dagokionez, eta hori jaitsi egintzen, eta gobernuak egin baldin badezak, eta bai da egiteko gauza, azpiegituren planarekin ere oraintxe berriki ikusi dugu, gobernuak eraman baldin badezake hori aurrera, sektore pribatuaren pizgarri bat ekarriko luke soldaten gehikuntzarekin, 5% igoera pixka bat altua da, horretako gehikuntzetara ez gaudelako ohituak, baina ez da altua, 2-3 artean azten den ekonomia batentzat, Estatu Batuetan, baina pizgarri oso garrantzitsua daukagu sektore pribatuarena, Europan ez daukaguna, eta arazo bat da Europarentzat. Europak ez badu ulertzen konstelazio hau, eten egingo da bere langabezi eta bere soldata bajuengatik, beraz, pizgarri gehiago behar ditugu Europan. Mundu guztia ari da azpimarratzen, iaz hartutako erabakia. Ni ez naiz hain baikorra etzen gaizki egon, baina oso berandu iritsi zen. Martin, badakizu hau apiril maiatzean eztabaidatu genuela, eta ni oso ezezkorra azaldu nintzen, ez da pixka bat hobeto funtzionatu duen. Frantziako presidenteak asko kritikatu zuen arren Alemaniako planteamentua orduko hartan, eta gero Merkel Andrea konturatu zen zerbait egin behar zuela, eta Europara diru asko lanzatu zuen, baina hori ez da nahikoa, gauza asko behar dira, eta hau ez da ipatu, baina ez dago beste indarrik ekonomia Europarra egoera horretatik atera dezakenik. Ez dut esango erorketa bat dagoenik, hori bukatu da, baina egoera oso euskorra da, oso kritikoa da, eta naiz eta txampon politika erasokor bat egin arren, sektore pribatuak, publikoak ez du egingo egin behar duena. Pizgarriak behar dira familien eskabiderako, eta lezio behin gehiagotan ikasi beharrean gaude. Eta Martinek eta nik askotan eztabaidatu dugu hau. Europako oraindik ez du lezio hori ikasi, ekonomia nahiko itxia dela alegia, eta bere barne indarretan oinarritu behar dela, eta ezin duela itxaron esportazioak iritsi arte Alemaniak egiten duen bezala. Beraz, bide gurutze horretan gaude, ikusiko dugu zer gertatzen den, gobernu alemaniar berriarekin ikusi beharko da, ea gauza ote diren nahiko malguak izateko, Europari nahiko maniobra tarte emateko, edo nahiko espazio emateko, arnasa hartu dezan politika fiskalei dagokionez, eta baita ere, langabezia gehiago murrizteko ekonomiak bultzatze aldera. Eta alegin horretan porrotekinko balute, arazo oso larri baten aurrean geundeke. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den Estatu Batuek aurrera jarraituko dute, baita beste herrialde batzuk ere bilakaera hobea izango dute, eta Europa behin gehiagotan atzeratua geratuko da, eta politikoki hitz egin da denok dakigu, hau oso kritikoa gerta daitekela. Hitzen bat globalizazioari dagokionez, gagian geroago komentatu dezakeguna. Baina globalizazioari buruz zerbait esan nahi dut. Ni
ez naiz globalizazioaren markoarekiko hain eszeptikoa. Ez dut uste merkataritza gerra asko edukiko ditugunik. Txina estatu batuen artean tentsioak daude, egia da, ni gehiago errua botatzen diote estatu batu Txinari baino, hori eztabaidatu daiteke, baina esan nahi dudana zerbait oso argia da. Ez daukagu merkataritza sistema bat bere kabuz gai litzatekena pizgarriak sortzeko, azten jarraitzeko edo inbertsioak egiteko. Naiz eta hemen ez daukadan gai honi buruz hitz egiteko denborarik, uste dut kaos bat daukagula. Izan ere, txanpon batzuk espekulazioak bultzatuak daude, beste divisa batzuk ere funtsezko arauak errespetatzen ez dituztenak. Hori zama izugarria da aurrera atera nahian dauden herrialdeentzat, eta gero nazioarteko merkataritza erakunde bat badaukagu ongi funtzionatzen ez duena, eta baita beste gauza batzuk ere kaltetu dutenak merkataritza sektorea. Eta ja ez da indar bat globalizazio bultzatzen duena. Hori ikusten ari gara, gauza nabarmenak daude hor, baina ez dut uste merkatu erraldoia hauen artean banaketa bat egongo denik. Nik ez dut uste jendea Txinatik joango denik, ez dut uste migrazio masibo bat egongo denik. Ni nahiko baikorra naiz eta sistema krisian egon. Eskerrik asko, Heiner, gero komentatuko ditugu zenbait gauza. Andrew, estatu batuak Txina, zenbateraino da garrantzitsua? Eta alba duzu, kontatu zazu, zeren honek noski harremana daukalako desglobalizazioaren edo desakoplamentuaren gai honekin. Eta eragin zonen inkompatibilitatea Txina edo beste toki bat izan, horrek zer esan nahi du Europarentzat. Bueno, hori nahi nukezuk tratatzea. Andrew, mesedez, ezaiguzu mesedez, zer iruditzen zaizun harreman hain garrantzitsu hau. Eskerrik asko, nik lehenik, eskerrak Eusko Jaurlaritzari, gonbidatu nauelako 2021 mundura begira saio honetara. Etorkizuna nola irudikatu. Ni atzo nere emaztearekin Guggenheim museora joan nintzenean, konturatu nintzen orain 30 urte zuen lider komunitarioak etorkizun bat irudikatu zuten eta sortu zuten. Zorionak, lorpen izugarria izan zelako. Eta hemenenago batez ere Martinen zuteko. Ni Martinekin elkartzen naizen bakoitzean, beti ikasten dut beregandik. Berak mundua ikusteko, Txina ikusteko daukan moduagatik. Ez dugu geure burua besteok ikusten gaituzten, baino hobeto ikusten, eta potentzia handien drama da elkar gaizki ulertzea. Martinek esaten zuena, lehenago aipatu denean, bi hirien drama, Tuizidesena. Esparta, Atenas, Tuizidesen trampa. Bueno, ez dira xola, baina Tuizidesen trampa beraz. Orduan, gaia da, nola tratatu? Bi modu daude. Alde batetik, komunen tragedia daukagu, uste dugu lehen honek oso ondo esan zuela, eta Kristianek ere argitu zuen. Erronka izugarriak dauzkagu munduarentzat, ekonomia globala, desberdintasunak, txertuak diterela, eta merkatu emergenteak hiltzen ari direnak, beste batzuk herrialde aberatsa baino gehiago azitzen direnak, bueno, Amerikarrak estimulatzen ari dira, pizkarrek ematen ari dira, Europarrak ere bai, Txina bukle honetatik irten nahian dabil, Afrika, Hego Amerikan, ekialde ertainean ere sufritzen ari dira, beraz, trampa honetatik nola atera, eta estatun batuen eta Txinaren arteko enfrentamentoa nola saiestu dira elementuri garrantzitsuenak. Beraz,
Neri ez zait iruditzen ekonomia arraroa denik. Nik uste dut politika dela arraroa. Ekonomia niretzat oso garbia da. Guk lankidetzan jarduten badugu, mundu guztia aterako da arazo honetatik. Eta baita ere, lankidetzan jardungo dute aldaketa klimatikoa gainditzeko, desberdintasunak gainditzeko, eta lankidetzan jardungo dute baita ere, planeta osoaren arazoa gainditzeko. Beraz, galdera nagusia niretzaten da, zergatik gaude burrukan planeta batean zeinak zute izugarria daukan? Kiskaltzen ari da. Nik uste dut Good Laner bikaina izan zela esan zuenean, etorkizunak zer ikusia dauka DDR-rekin. Eta nik uste nun, Alemaniako Errepublika Demokratikoaz ari zela uste nuen. Ez, CCP gehi DDR-rekin dauka, baina ez DDR-ADR, CCP, Txinako alderdi komunista, baina horrez zer ikusia dauka Txinarekin, aldaketa klimatikoarekin, eta baita ere gure etorkizuneko aberastasun komunarekin, hori da helburua. Txinak 5 urterako daukan plana. Prosperitate komuna, ez bakarrik Txinatarrena, baita mundu osoarena ere. DDR, DDORD, digitalizazioa, deskarbonizazioa eta erreforma dira. Txinatarrak zuk entzuten badiezu arreta jartzen baduzu zer esaten duten, lehenengo erreforma jartzen dute. Gero, deskarbonizazioa, orain berriki sartu dute, Europak planteatu ondoren 2035ko plana, orduan bere inbertsioa planteatu zuten Txinatarrek eta uzten badidazu Europako bertsioaren oso antzekoa da. Orduan, Txinatarrak konturatu dira, kronologia dela jarraitu behar den bidea, eta gakoa da, estatu batuek, eta Txinak burruka egingo duten elkarren artean, eta horrek eragiten digu guztioi, harremanak ez dira onak izan. Bueno, ez dira batzuk esaten dute Txinatarrengatik dela, Txinatarrek pentsatzen dute batez ere Trumpen inkorporazioarekin etorri zela, Obamarekin, ja estatu batuak Asiarantzen makurtzen ari ziren, baina Trumpentzat Amerika lehenengo izan zen. Eta planteamentu horren aurren Txinatarrek diote, bueno, Japoniarren erara egingo dugu. Amerikarrek burruka egin zuten Japoniarren kontra, eta Japoniarrek esan zuten zenbat ordaintzea nahi duzu, eta Kito akordio batera iritsi ziren. Eta gero, Bidenek Txinarekiko politika, egiten ari den politika, Trumpen antzekoa da. Beraz, Txinatarrak konturatu dira, bueno, oso epe luzerako ariketa izango dela. Beraz, epe luzerako tragedia, Txinaren ikuspegitik, ezakit arrazoia daukadana da ez, baina ikuspegi Txinatarretik hitz egiten dut, nik hori zerbait hobeto ulertzen dudalako, mendebaldekoa baino, bueno, nik formazio mendebaldean jaso nuelako. Alegia, Txinatarrena da, belaunaldi hamarkada eta mendeetara egiten dituzte planteamentuak bestela. Txinako alderdi komunistak bere 100 urteak ospatu ditu. Eta udako jauretzea inbaditu zutenekoa gogoratzen dute. Txina inbaditua izan zenekoa. Txina eta Rusia izan ziren gehien sufritu zutenak, bigarren mundu gerran, bueno, gehien sufritu zutenak, Txina eta Rusia izan ziren, hildako gehien izan zituztenak. Beraz, gauzak horrela pentsatuta Amerikarrek esaten dute. Bidenek kontrolatu nahi badu akordioa, egin berreko galdera da. 2024 eta gero Trumpen pareko bat etortzen bada, nola aurre egingo diogu egoerari. Beraz, psikologikoki
iritsi ziren zirkulazio doaleko politikara. Alegia, mundua gurekin merkataritzan jardu nahi badu, guk jardungo dugu munduarekin merkataritzan bestela mintzin garaietara itzuliko gara, Txina autosufizientea zen garaietara, eta ez da ona. Martinek desakoplamentua aipatu du. Nik uste desakoplamentua oso zaila dela. Estatu Batua Txinaren arteko arazoak ez dauka gerra hotzarekin zerikusirik, Sobietar Batasunaren gerra hotzarekin. Alegia, beste modu askoz konplexuago batean erlazionatuta daude eta Txinaren ikuspegitik gogoratu behar da, Amerika ederra dela, herrialde ederra, Inglaterra linguo da, herrialde heroikoa, Alemania deguo da, herrialde zuzena, eta beraz, Txina, Mendebaldearen miresle izan datoren pentsatzen dute, eta nola gara orain etzaiak, nola esplikatu desberdintasun politiko horiek erantzuna, eta oso modu simplean planteatzen ari naiz agian okernago, zerikusia dauka Biblia versus Hautzinekin. Munduaren bi itzulpen dira, Bibliarena, munduan kristau gehiago daudelako, beste religioetan baino jendeak ahaztu egiten du 2050erako musulman gehiago egongo direla kristauak baino. Eta hazkunde handieneko erlijioa Txinan, kristautasuna da, ondoren budismoa zeren txinatarrak batez ere erlijiosoak direlako. Shang dinastia erori zenetik. 1045ean, Kristo baino lehen, eta kontuan izan gara, taoismoa ez dela erlijioa, filosofia baizik. Bi filosofia esparruak budismoa dira, gutxi gorabehera Kristo ondorengo lehen 500 urteetan edo sortu zena, eta ondoren komunismoa, eta gaur egun teknologia. Baina Txinako historian, gogoratu behar da, budismoa ia hildat dagoela, bere jatorriko herrialdean, Indian alegia, eta komunismoa ez dela existitzen gaur egun. Karl Marx kapitala idatzi zuen, baina komunismorik ez dago, ez Alemanian, ez Ingalaterran eta ez Rusian. Beraz, txinatarrek joera globalak barneratzen dituzte. Kontua da, eta zailena da, nola ikusten duten beren papera. Kontua ez da Estatu Batuek ez dutela Txina ulertzen, eta txinatarrek hori uste dute. Baizik eta baita ere, txinatarrek ere ez dutela Estatu Batuak ulertzen, edo bere burua ere ez. Estatistika batzuk emango ditut. Estatu Batuarrek esatu dute ongiaren eta gaizkiaren arteko borroka dela, ez dagoela ezer Txinaren aurka, baizik eta alderdi komunistaren aurka. Baina ume bakarraren politika daukazunean, zure semea hiltzen denan gerra batean, familia guztia hiltzen da, pentsa ezina da, Txineraz hitz gehiago dauzkate familiari buruz, beste herrialde askok baino. Laugarren izeba politikoak ere badute izen berezi bat, eta seme bakarraren politikarekin ez hori guztiak desagertzen da, ez dagoia osabarik, ez baitago osaba izebarik. Orduan, Txinak gerrara joan nahiko du horlako politika bategatik, seguru aski ez. Bestalde, genero berdintasunaren erantzulean hori izan da. Seme bakarraren politikarekin, aberastasunaren erdia emakumeek kudeatuko dute. Eta Gerlean Art zioen bezala, gizonek borroka egin nahi dute, baina emakumeek ez. Beraz, nor egiten ari da borroka edo gerra alor honetan, zaila da horri erantzutea. Beraz, neurrendi batean, txinatarrek zahartzen ari den biztanleria batekin eta aktibo atzarritar gehiagorekin, Japoniak bezala, zer nahi dute txinatarrek?
oparotasun komun handiagoa eta aberats eta pobren arteko desberdintasunak gutxitu. Jendeak ahazten du Txina Estatu Batuak baino kapitalistagoa izan dela. Komunismo deitutako 40 urte hauetan aberaz gehiago sortu direlako. Edo nahi baduzue, aberatsek klase ertainak baina askoz ere gehiago irabazi dute. Beraz, orain oso garai interesgarri batera iristen ari gara, eta munduko bakearen onerako espero dugu Estatu Batuek hobeto ulertzea txinatarrak eta txinatarrek hobeto ulertzea Estatu Batuarrak eta mundu oso hobeto ulertzea Europak ere paper garrantzitsua jokatuko baitu. Eta honek guztiak eragin historikoak edukiko ditu. Galdera gakoa, hau da. Ikerketa estrategikoen nazioarteko ikergunean, norbaitek esan zuen gobernantza ona, demokraziarik gabe, apostu estrategiko seguruagoa da gobernantza onik gabeko demokrazia baino. Eta hor sortzen den galdera hori da, harreman hauei buruz. Kapitalismo demokratikoaren krisiari buruzko liburu bat bukatu dut, lan handia mandidana, eta Platonen gana iritsi zaitezke La República edo Republika liburuan, berak aipatzen baitu, eta txinatarrek serioetan hartzeko modukoa iruditzen zait, gobernantza demokraziari gabe diktadura bihurtzen da. Beraz, demokrazia endekatua demagogikoa da, eta demokraziarik endekatuena da jende masen ongi izatea arduratzen ez dena. Baina baditugu 15 minutu, beste galdera batzuk egiteko. Christian, zurekin hasiko naiz. Heinerrek aipatu du oso modu interesgarrian Estatu Batuen eta Europaren arteko divergentzia, batez ere makropolitika mailan. Eta hau lotzen da beste galdera batekin. Behar bada erantzun nahiko duzu. Heinerrek zioen okerezpanago Europa itzultzen ari dela deflazioaren bere beldurretara, eta Estatu Batuak beste muturrean dago, eta kezkandia dago inflazioarekin, eta bar. Orduan, galdera da, ia bat zatozen ikuspegi honekan, hau da, orain ikusiko duguna, makrobaldintzetan eta hazkundean izango dela divergentzia handia datozen bizpahiru urteetan Estatu Batuen eta Europaren artean. Oro har eta batez ere eurogunearekin. Bai, eta maila baten ados gaude, behar da beste alor batzuetan, beste ondorio batzuk aterako nituzke. Heinerrek dioena soluzioaren zati bat da, baina segurazki bere kasa ez du funtzionatuko. Egia da, Europa egoera makroekonomikoan zegoela, baina baita egoera struktural batean, ez ditugu startupak sortu Estatu Batuetan egin duten bezala, digitalizazioan jarraitzen dugu, industria tradizionalarekin, ingenieritza mekanikoan, eta hau erronka izugarria da. Estatu Batuek ere badute beraien erronka edo badituzte beraien erronkak, baina abiapuntu desberdinak dauzkate ikuspegi makroekonomikotik, baina baita strukturaletik. Estatu Batuek esaten dute, behar bada honetatik irten beharko nuke dirua gastatuz, eta hori egin dezakegu, interes tipo bajuak dauzkagulako, potentzia handiko ekonomia dugu,
demanda handia, inbertsio handia, produktibitate handia, eta beraz, hobeto bukatuko dugu. Segurazki, Europak hori neurri bateraino bakarrik egingo du. Behar bada duela 2 urte baino duela 2 urte uste genuen baino, gehiago. Baina oreka makroekonomikoan bakarrik zentratzea, aurreko krisialdian egiten zen bezala, ez da egokia izan. Grezian oreka makroekonomiko lortu zen, baina oparotasun maila izugarri ondoratu zuen. Dena dela ez nago ados Heinerrekin puntu batean. Nik uste dut demandaren pizgarria hor dagoela eta krisi hau edo hazkunde baju hau salbatu daiteke, baina horretarako ikusi behar dugu ezkerreko politikak eta eskuineko politikak bateratu beharko ditugula aldaketa estruktural horiek aurrera eramateko. Azkenik, enpresek lanpostuak sortze dituzte demanda dagoelako, baina batez ere errentagarria delako. Eta azken iruzkina. Ikusi dugu krisialdia oso heterogeneoa izan dela, leku bakoitzean, gizarte bakoitzean, industria alor bakoitzean, orduan, gure erantzun bakarra pizgarri makroekonomikoak ugaltzea baldin bada, orduan, espero dugu guztiek eragin berbera izango dutela edo onura berbera lortuko dutela, baina hori nekez gertatuko da, nik ez dut uste hori funtzionatuko duenik. Heiner, arrazoia du ala ez, Kristianek. Bueno, Alemaniako 2 pertsona hemen egote oso interesgarria izan da, hain zuzen ere iritzi desberdin horiek ezagutzeko. Europako ekonomiari garrantzitsuena delako, eta segurazki eurogunearen erantzuna hortik etorriko delako. Ez dizugu entzuten, barkatu. Mutean zaude? Orain izoztuta gelditu da. Bueno, espero dut Heiner itzuli alizatea. Kristian, beste galdera bat, azkar. Inflazioarekin kezkatu du behar dugu? Ez dut uste hori denik, gauzarik garrantzitsuena orain. Batzuetan esaten da teknologia epe motzean subestimatzen dugula eta epe luzean ez. Hemen alderantziz da, epe luzean ez dut uste hainbeste kezkatu behar dugunik inflazioarekin, badaude kezka handiagoak. Heiner, soinua galdu dugu? Bai, orain bai. Hauxe erantzungo nuke. Alde batean makroekonomia eta bestean politika estrukturalak eukitzearen ideia, oso ideia zaila iruditzen zait. Behar bada saiatu gaitezke bata bestearen ordez konpentsatzen edo ordezkatzen, baina ez dut uste funtzionatuko duenik. Martin eta biok askotan hitz egin dugu honetaz. Adibidez, enpresek ez daukate paper berdina jokatzen aurrekoarekin konparatuta. Zordun handienak zirelako eta ekonomia zelako inbertsioen motore garrantzitsuena. Moneta politika agresibo hori gora bera, gauzak ez dira horrela, enpresak orain aurrazle netoak dira Europan eta estutatuetan. Eta honen eraginez, gobernuak derrigor izan behar du Schumpeter pioneroa. Ni merkatuen zale handi bat naiz, baina makroekonomikoki merkatuak ez du funtzionatzen, pizgarri makroekonomiko indartsuak ez baditu. Enpresei errentagarritasunari buruzko itxaropen nahikoa emateko, hori gabe, enpresen sektoretik eta merkatutik ezin da zer espero.
Beraz, beharrezko baldintza, beharrezkoa da, beste batzuk egongo dira, baina beharrezko baldintzarik ez dago Europan. Eta orain serioski ari gara aipatzen egoera bat, non oreka eta hazkunde ituna errebisatu daiteke, baina gauza oso moteldoaz, alemanak eta holandarrak dudan daude, soberakina dutenak zalantzan daude, bestek aurrera doaz, beste urte bat edo bi edo hiru beharko ditugu hori konpontzeko, baina ordurako beranduegi izango da, ordurako atzelaldi bat edukiko dugu, beraz, gobernuek sartu beharko dute jokoan, eta hor ardatza Alemanian dago, behin eta berriz esan beharra dago. Ikusiko dugu ze gertatzen den koalizioarekin, erabaki zuten lehendabiziko gauza zer izan zen. Ez igotzea gobernuaren zorra. Eta zorrari muga bat ipintze, baina honek ez digu lagunduko Europa eraikitzeko, eta ez digu aukerarik emango arazoetatik irteteko, makroekonomikoki bai, baina ez da beteko derrigorrezko baldintza. Denbora gutxitxo gelditzen zaigu. Badago argi izpi bat. Ez, behar bada, larrialdi klimatikoa serio hartzen badugu, kapital inbertsio izugarri bat egin beharko da. Sistema energetikoa osorik aldatuko dugu eta izugarrizko inbertsioa beharko da horretarako, eta biztan da, gobernuek leporaino sartuko direla hortan. Posible alda hori ondario dramatiko bat izatea, Europan serio hartzen badute, teorian Alemaniako gobernua konprometituta dago honekin. Zer uste duzu, Heiner? Behar bada arrazoia duzu, baina galdera da zer indar edukiko dute berdek liberalen aurrean, eta behar da publikoak oraindik ez du nahikoa presiorik egiten, ekialdean adibidez inori etzaio interesatzen aldaketa klimatikoa, edabidetan bai, baina ez jende gehienarentzat. Orduan, hau izango da bultzagarria, ez dakit, dena dela arrazoia duzu, modu egoki bat izango litzateke fase berri batera salto egiteko, inbertsio berrietara, eta egitura berri batera energia ekoizteko. Baina arazo da oraindik irtenbide teknologikorik ez daukagula. Eguzki edo haize energia ondo daude, baina denok dakigu hori nahikoa ez dela izango. Beharko dugula hornidura egonkorra eta ezin da ez ikatza eta ez gasa epe luzean. Eta energia nuklearra interrogante handi bat da Alemanian. Eta biztanle gehienak kontra daude. Eta hemen dago arazo kritikoa, nork emango dio buelta guztia Alemanian horri guztiari. Beraz, ikusten dugu ze aldagarria izan daiteken eguzki eta haize energia, baina alderdi gehienek uste dute hortik datorrela irten bide, baina hala espada, diru asko gastatuko dugu. Baina ez dugu konponduko gure energia arazoa. Ez du oreka edo egonkortasuna lortuko. Kristian ordua ikusita, azkenengo hitza emango diot Andrewri, pikin bat gauzak modu ambiguan geratu direlako. Andrew, 2 minututan, Xi Jinping eta Bidenekin hitz egiteko 2 minutu izango bazenitu, zer esango zenieke ulertu behar dutela besteari buruz?
adostasunara iritsi ahal izateko, ados jartzeko. Nik uste dut elkar ez ulertzearen kontu hori oso garrantzitsua dela eta azken 2 minutuetan zer ulertu behar du bakoitzak besteaz ados jarriko badira. Nik uste dut bestearen demonizazioak ez duela bat ere laguntzen. Nola esan? Benetako estatistak izan behar dute eta planetan pentsatu, planeta bakarra daukagu. Eta planetaren berokuntza azeleratzera goaz. Bestalde, Txinako bankuko zuzendariak esaten zuen, Txinak 45 bilioi yen gastatu behar zituela karbono zero iristeko. Niri oso optimista iruditzen zait, diru kopuru txikia iruditzen zait. Eta txinetarrek egingo dute, zuk aipatu duzun bultzagarria. Txinetarrek egingo dute beraien onuragatik, konturatzen direlako kutsadura oso kaltegarria dela, eta orduan energia nuklearra erabiliko dute. Ezin dute ikatzaren dependentzia duki. Orduan ez daukagu oso garbi hori onerako latxarrerako izango den, baina elkarrekin lan egin beharko genuke. Eta nola lortu adostasun handi berri bat? Bukatu behar da, mainguruan, ez naiz ausartuko nelako mainguru komplikatua laburbiltzen, oso zaila da, konklusioak ateratzea, baina ondo egin dugula esango nuke, eztabaida oso interesgarria izan dela, eta espero dut entzuleek duela ordu bete baino nahasmen handiagoa edukiko dutela, hala eta guztiz ere, gauza bat esan nahiko nuke, nik ezakit ikuspegi futurista bat denala ez, dena eraldatu ingo dela, baina egia da hemen aipatzen ari garen gai handiak politikak egiten dituztenen esku daudela. Ez daude hor kanpoan auskalonon, pandemia kudeatu dugu, galdera da orduan, politikak egiten dituztenak ea jarraituko duten politika osasuntsu bat aurrera eramaten arazoetatik irteteko, ez dela arazo horiek hor jarraituko dute. Honekin bukatu nahi dut, eskerrik asko, maian parte hartu dutenei, desadostasunak eta adostasunak oso interesgarriak eta zoragarriak izan dira. Eskerrik asko, Martin, Christian, Einar, Anjo, eskerrik asko guztiei, dankeschön. Eskerrik asko guztiei, benetan zer pentsatu ugari eman diguzue, eta ziurtatzen dizuet Euskaldunak gauza benetan goxoak emango dizkigutela, ez da lehendabiziko aldian niretzat hemen, eta benetan lan zoragarria egiten dute, hau Bilbo da, hau Euskadi da, eta sukaldaritza Europako onena da, eta behar da munduko onena. Nik horrela uste dut behintzat. Beraz, goazen etenaldira, eta online daudenek ere, espero dut etenaldia gozatu halko dutela. 12:30 egongo gara hemen berriro ere. Eskerrik asko.
microphone. Welcome back to the second part of Mundo. Ongi etorri mundura begira ekitaldi honen bigarren zatira. Euskal Herrian gaude, Euskalduna Batzar Aretoan Bilbon, eta bigarren zati zoragarri bat daukadu. Hazkunde globalari buruz hitz egingo du. Ze aukera zemehatsu dauzkaten euskal enpresek merkatu global batean. The Economist aldizkariarekin elkarlanean, euskal merkataritzak txosten bat atera du Asiako merkatuen aukerei buruzkoa 2050 begira. Eta baita ere euskal enpresek ze gaitasun daukaten posizionatzeko eta aukera horietataz baliatzeko. John Ferguson parte hartuko du Global Practice Lead for Globalizationekoak. Berak herrialde desberdinetan, sektore desberdinetan parte hartu du, baita sektore publiko eta pribatuan ere. Eta ondoren, Ainhoa Ondarzabalek hartuko du hitz, Basque Trade Investmeneko zuzendari gerentea da, badakit bi hamarkada daramatzala bizitzen Europan, Hego Ameriketan eta Asian, euskal enpresei laguntzeko azten merkatu emergentetan 2050ko urtei begira. John First, zurea deitza. Hello, everyone. It's fantastic. Egun on guztioi, zoragarria da hemen egotea zuekin guztiokin. Datozen 12 minutu 53 segundutan txosten bat aurkeztu nahi dizuet. Hazkunde globala zer bultzatzen duen eta merkatu emergentek ze paper jokatuko duten hor azaltzeko. Eta azalduko dizuet baita ere, ze industria izango diren interesgarriak. Eskerrik asko, Euskal Herriko gure kidei, txosten hau idazten laguntzeagatik eta eskerrik asko ona gonbidatzeagatik. 3 alor garatuko ditut datozen 12 minutuetan. Eta azteko testuinguru ekonomiko aurkeztuko dizuet, zabalagoa, eta gero 4 industriak ezagutu antzeman ditugunak, motoreak izan daitezkenak hazkunde globalerako. Eta azkenik, eremu gakoei buruz hitz egingo dizuet. Zaila da eremu horiek definitzea, baina bai aztertu nahi duten gai hori. Hazkunde globala azten dugunean eta zer izan den horren motorea herrialde bakoitzean, negozioetarako ingurune egoki bat edukitzea izan da garrantzitsuena iraganean eta horrela izango da etorkizunean ere, baina nire lagunen aurre ikuspenak ikus ditzagun. Eredu ekonomiko hau eta beren jakintasun guzia erabili dute, 2050 begira zaila da, baina honek aukera ematen digu baitere datozen 20-30 urteetan aldatzen joango diren merkatuak aztertzeko. Eta hemen bersio murriztu bat daukagu, hemen dauzkagu leheneko 5 ekonomiak aldatzen ari direnak, Estatu Batuak atzeratu egingo dira, Txina gaindituko du Estatu Batuak produzio ekonomiko osoan 2030, baina aldaketa hauei begirada bat botatzen diegunean eta aurreikuspen ekonomikoak ikusten ditugunean, ikusten dugu herrialde emergenteak erabat gailenduak geratuko direla 2010-erako Brasil eta Mexiko Hego Ameriketan adibidez bide hori jarraituko dute, baina Asiaren hamarkada izango da. Baina ikus ezagun orain, ze industria izango diren testuinguru ekonomiko horretan, motore izango direnak hazkunde globalerako. Txosten honetan, 4 sektore identifikatzen ditugu, ez dira gaur deitzen diren bezala sektoreak, ikusiko dugu nola aldatu ditzaketen gauzak, badakita aurreko hitzaldietan tratatu direla gai hauek, arreta, osasun arreta, seguruak eta hartu ditugu, baina fabrikazio aurreratu hautikan hasi eta garapen teknologikora pasatuko naiz. Gero, beraz, lehenengo 2 sektorei dagokionez. Uste dugu,
gakoak izango direla herrialdeek beraien irabazi pertsonalen maila irabazten dutenean, eta osasun arretak paper garrantzitsua jokatuko du, eta Asiako herrialde batzuk ja zahartzearen arazoa badaukate. Beraz, osasun arreta digitala oso indartsua izango da, baita ere aseguru digital finantzieroekin gauza bera gertatuko da. Ezin dugu jakin zer gertatuko den zehazki, baina Asiaz gero eta zenbat eta beratzago izan, bere merkatua zenbat eta gehiago garatu, bere seguru eta finantzabide digitalen gai hau garrantzitsuagoa izango da. Baina fabrikazio aurreratua eta teknologiena aztertu nahi dut. Fabrikazio aurreratua deitu diogu, ez da fabrikazio ohikoa The Economist edo Financial Times irakurtzen baldin baditugu, fabrikazioa industria erortzen joan dela gure ekonomietan, eta hori zerbitzuek ordezkatu dute, zerbitzuak gure ekonomian eta merkataritza zerbitzuak, baina herrialde bat garatzen denean zerbitzuek paper garrantzitsuagoa jokatzen dute. Erresuma Batuak, Estatu Batuek zerbitzuak dauzkate beraien produzio global bezala, eta kuotaren 80-90 iristen dira. Merkatu emergenteak ere gertu daude, baina eta berazten joanen neurrian hori gertatuko da, baina horrek ez du esan nahi fabrikazio atzean geratuko denik. Fabrikazio aurreratua transformazioarekin lotuta dago, eta merkataritza globalean pentsatzen dugunean, ikusten duzen bezala oso bizitza apasionantea daramat, fabrikazio globalak ez dauka esportazio gordinekin, herrialden arteko harreman global horiekin. Baizik, zer gertatu da azken 10-20 urteetan, merkataritza garatu batean I+G eta balio gehitu asko dago, eta gero ekonomia asiatiko batean, adibidez Txinan, hor soldata bajoak daude, eta produktu horiek montatzen dira, eta gero berriro merkatu garapen batera itzultzen dira, eta hor zerbitzuek paper bat jokatzen dute eta balioak gehitzen zaie. Irribarrearen grafiko bezala islatzen dute askok, eta garapen bidean dauden herrialdek lortu nahi dutena da balio kate hori hobetzea eta muntaia kateetatik aldentzea, eta paper askoz garrantzitsuago bat jokatu nahi dute kate global horretan. Baina ez dauka bakarrik zerikusia teknologiaren erabilerarekin. Txostenean aipatzen dugun joera oso garrantzitsuetako bat, hori da zerbitzuen implementazioa fabrikazioan. Zaila da ulertzea, baina da uztardura hori, merkantzia eta zerbitzuen artekoa, eta zerbitzuetan pentsatzen dugunean, ez dugu pentsatuko ondasunetan alde batetik eta zerbitzuetan bestetik, baizi 2050 iristen garenerako munduan ikusiko ditugun gauza asko bien kombinazioaren fruitu izango dira. Eta fabrikazio aurreratuak horretan lagunduko digute. 20-30 erosiko duguna izango dira produktu fisikoak, eta horietan txertatutako beste fabrikazio batzuk. Hori da fabrikazio aurreratua. Laugarren sektorea teknologia mugak bezala definitzen dugu. Eta onartzen da teknologia oso garrantzitsua izango dela hazkunderako. Eta esan nahi dut, epe luzerako ejerzizio bat dela 2050 izango dena helmuga. Baina egongo dira teknologiak orduan oraindik asmatu ere egin ez direnak. Eta aipatu nahi duen beste gaia da. Enpresetan edo herrialdeetan arreta jartzen dudanean, zeintzuk aprobetxatu daitezken teknologia hauetaz, ez dut uste izango direnik herrialde batzuk alako teknologia mota batean zentratuko direnak. Guzti honetatik probetxo aterako duten herrialdeak izango dira teknologia hauek kombinatzeko gai direnak. Eta hemen daukagu hazkunde ekonomikorako eta produktibitatearen hazkunderako motorea. Hasien pentsatzen dugunean, eta nire kidek egiten dutenari erreparatzen diodanean, indize badaukate oso ezagunak dira. Asiako ekonomia oso indartsua izango da. Eta Asiako ekonomia ja prestatuta dago aldaketa teknologiko horietatik probetxu ateratzeko, eta hori beraien ekonomiantan txertatzeko eskuinean. Grafiko oso erraz baten daukat,
bat produktibitate osoaren faktorea da. Desglose bat egiten dugunean kapitala, eskulana eta geratzen dena TFP deitzen dena da, hori iturri sekretu bada, baina nire kidengandik atera dudana TFP-aren aurre ikuspena da merkatu emergente horientza 2050-ari bera. Eta Europak espero dute Bangladesh, India, Indonesia, TFP tasa oso altuak edukitzea eta hazkunde ekonomikoaren parte izango da. Eta EIUko nere lagunek espero dute merkatu horiek haztea eta era produktiboan haztea datozen 20-30 urteetan. Beraz, merkatu asiar hauek oso ondo kolokatuak daude teknologian harrigarri horietatik etekina ateratzeko. Baina, aztertzen dugunean hau arreta gehiagorekin, ekonomien eraldaketan pentsatzen dugu, baina badaude joera batzuk, derrigorrez direnak, definituak geratzen sektore bakar baten bidez. Beraz, partekatu nahi ditut baita ere, zaindu beharreko eremu batzuk nitxoak deitu ditzakegu. Baina badaude, bi eremu zabal, azpimarratu nahi ditugunak, eta gaur hemen ere azpimarratu dira. Horregatik ona da beste izlariei ere entzuteak gai hauei buruz hizketan. Lehenik, arreta jarri behar da, ziketaren alorreko aldaketei. Aipatu dira ze aldaketa datozen, ni Australiakoa naiz, handik nator ziketa ikastetxea zen, agian zerbait unibertsitatea, prestaketa tekniko eta gero lanera. Hau aldatzera dijoa, bizitza osorako ikasketa txertatu beharko du, trebezia biguinagoak, humanistagoak ere hartu beharko ditugu eta jarrera horri arreta jarri behar diogu. Beste gaia, garrantzitsuago izan daitekena gaurko eztabaidarako, horrek zerikusia dauka, ez da sektore bat, baizik jasangarritasun eta resilientziarekin dauka zerikusia. Nik enpresa hundiekin asko lan egiten dut eta gaur esan den bezala asko ari gara pentsatzen resilientziaren gaian. Ni globalizazioa aztertzen dut eta orain eskubidarekin bakarri baizi baita merkataritzako gerrekin ere enpresek resilienteagoak izan nahi dute. Eta gero aldaketa klimatikoa dago. Hori driver oso garrantzitsua da, oso gai garrantzitsua da. Eta kostu ekonomiko bat, eta noski implikatu hor. Baina baita ere esan behar dugu ekuazioari bultza egingo diola. Eta aukera emango du herrialdeek, enpresek erantzun bat emateko aldaketa klimatikoari eta aldaketa hori gutxitzeko neurriak hartzeko. Eskuinean azaltzen dena, IEUn egin genuen modelatu bat, eta eredu ekonomiko oso zail baten da, 2-3 urte behar izan genituen eraikitzeko, baina barne produktu gordinak aldaketa klimatikoaren gatik altzearen ondorioak aztertu genituen, eta herrialde aberatsak resilienteagoak izan daitezke, baina garapen bidean dauden herrialdeak dira aldaketa klimatikoa gehien jasaten ari direnak. Zalantzak eduki ditzakegu eraginaren tamainaz, baina norabidea garbi dago eta honek pizgarri garrantzitsu bat ematen digu Asiako ekonomia emergententzat alor honetan berritu nahi dutenentzat eta enpresek aldaketa klimatikoaren eragina gutxitzen laguntzeko. COVID-19aren eragina daukagu, enpresek resilienteagoak izan nahi dute, aldaketa klimatikoaren eragina hor berritu nahiko dute enpresek, eta enpresek resilientzia beraien barruan sartzen badute, hori oso garrantzitsua izango da etorkizunari begira. Hori da esan nahi nizuen guztia. Txostena demora gutxi barru partekatu halko dugu, hau errepaso bada, mundua Asiara begira dago, horretaz mundu guztia hau hartzen da, eta Asiako ekonomiak bereien sarrerak irabazten, gehitzen dituztenen neurrian, gero eta garrantzitsuagoak izango dira. Zerbitzuak komertzioa uztardura oso interesgarria iruditzen zait, baina resilientzia eta jasangarritasun hazkunderako driver gakoak izango dira. Listo, bukatu dut, 30 segundu dauzkat. Espero dut, honek aukera ematea gero eztabaidarako, eskerrik asko zuen arretagatik. Buenos días a todos.
on guztioi. Eskerrik asko Jon, inspirazio iturri honegatik eta gurekin txosten hori partekatzen egoteagatik, erakusteagatik, 50 tarte horretan zein sektorek egingo duten aurrera. Nik azalduko dizuet Euskal enpresentzat testuinguru horretan ze aukera eduki ditzakegun eta nola aprobetxatu ditzakegun aukera horiek. Asiari buruzko datu batzuk emateko. Gaur egun munduko barne produktu gordinaren eren bat da eta produktu globalaren 30%, 2050 produktu globalaren 40% izango dira. Eta 15 ekonomia eta aurreratuenetatik 7 asiarrak izango dira. Indonesia, Vietnam edo Bangladesh egongo dira 15 top horretan. Eta Jonek esan digunarekin eta aurrekari hauekin esan dezakegu munduko ardatz ekonomikoa asiarantz mugitzen ari dela eta nola gaude Euskadi testuinguru horretan. Euskadi mundure irekitako ekonomia bat da, 50 bat enpresa esportatzailekin, 2000 implantazio 5 kontinentetan, baina Asia gure kontinententzat esportazioen 3. destinoa da, Europa eta Amerikaren ondoren, esportazio guztien 6,5%, merkatu tradizionaletan dauzkagun datuetatik oso urrun Euskal enpresen presentzia erregioan, Txinan eta Indian presentzia interesgarria da, importantea daukagu, baina Asiako beste herrialdeetan iaz gaude erregioan dauden 383 implantazioetatik 52 dauzkagu Txina eta Indiatik kanpo. Iziari beste era batera begiratzeko momentua iritsi da eta erregionek eskainiko dizkigun aukerei arreta jarri behar diegu. Baina ze sektore eta teknologiak irekiko dizki Euskal enpresei jateak eta nola Euskal enpresek erronka horiei aurre egin diezaiekete. Aukerak ugaldu egingo dira. Asian, hazkunde estrategia eta fabrikazio eredu eta espezializaziotik eratorritako guztiei, 3 transizioak gehituko zaizkie hazkunde estrategietan ikusten dugu. Gero eta irekitasuna atzerriko inbertsio irekiari batez ere automozio elektronika eta oihalgintzan eta baita inbertsio publikoetarako ere 3 transizioekin lotuta soziosanitarioan, berdean eta digitalean. Gero eta baita ere espezializazio digitala ikusten ari gara. Fabrikazio low cost eta balio teknologiko handikora pasatuko gara Txinaren kasuan eta deslokalizazioa Txinak Hong Kongetik pasatuko da Bangladesh eta beste herrialde batzuetara. Horrela, Euskal enpresek egingo dituzte aukerak makinaria eta teknologia produktiboan, eduki teknologikoko produktuetan eta baita industriarekin lotutako teknologietan ere. Beste 3 sektoretan gure enpresak erreferente non izan daitezken ikusi behar da smart grids, digitalizazioan offshore enpresa jasangarritasunean edo IGZ bioteknologia alor sozio-sanitarioan. Baina ez dago aukerarik erronkarik gabe eta kasu hau ere ez da salbuespen bat. Beraz erregioan arrakasta edukitzeko Euskal enpresek aurre egin beharko dizkiete erronkan garbiei. Alde batetik estrategia proaktibo eta jasangarriak eramateko erronka Asian. Presentzia lokal hori gure nazioarteko bezero eta lokalei laguntzea ahalik eta hobekien egokitu daitezen. Asian lehiakorri izatekoan egotea laguntza handia izango da. Baita ere nazioarteratzean talentu berezia, profesional esperientzia dunen bidez, esperientzia edukiaz hango merkatuetan eta talentu lokalean baita ere. Asian lehiakorrak izateko asiarrak izan behar dugu. Baita ere, gure produktu eta zerbitzuen lokalizazioa sustapenari eta agente lokalen aurrean posizionamentuari. Baita teknologia digitalen garapena, merkatu asiarrei begira, hau
oso garrantzitsua izango da herrialde horietan esperimentatu duten garapen digitala handiari esker. Baina ez zaude bakarrik erronka horiei aurre egiteko Eusko Jaurlaritzatik eta guk lagunduko dizuegu erronka horiei aurre egiten jardun lerro eta lan lerro desberdinen bidez. Sendotuz gure presentzia erregio horietan 3 bulego komertzial berri erosiko ditugu Txina, India eta Singapurrekoei. Igarria daukagu Japoniakoak gehitzea urte honen bukaeran eta Hego Korea eta Turkiakoak 21-22 urtean. Baita ere euskal enpresen multilokalizazioan bolkatuko gara, aholkularitza, finantziazio eta destinoan laguntza emanez. Talentu espezializatua urtero deitzen ditugun beken bidez. Eta hor gazte asko izango ditugu Asian, baita ere zuen esku jartzen ditugunak. Negozioak identifikatzeko aukerak enpresentzat, baita ere, adibidez, inbertsio portafolio desberdinak edo Asiako korporazio handiekin harremanetan jartzea. Lanean ari gara baita ere Euskadi Basque Country eta euskal enpresen produktuak Asian kokatzeari begira sustapen kanpaina desberdinen bidez, adibidez, de ekonomisteko artikuluaren argitalpenaren bidez. Baita ere, ate irekiak antolatuz, gobernu eta tokiko bezero handien bidez, digitalizaziorako erreminten bitartez, eta euskal industriaren online posizionamentuaren bitartez. Hori guztia, helburu batekin, enpresek lehiakorragoak izan zaitezten, tamaina handiagoarekin zabalduaz bezero berrietara, merkatu berrietara eta negozio nitxoetara. Eta ondorio batzuk nire aldetik. Esateko, etorkizunean, Asia izango dela hazkunde ekonomiko globalaren buru, teknologia berrien bidez, fabrikazio eredu berrien bidez, eta euskal enpresak prest egon behar duela aukera horietaz baliatzeko, eta Eusko Jaurlaritzatik gu pozarren lagunduko zaituztegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ainhoa bai. Baita John ere. Bueno, bukaerera iristen ari gara, mundura begirako edizionetan, eta orain mainguru bat egingo dugu, beste Arantxa Tapia egongo da gurekin, Eusko Jaurlaritzaren izenean, berak zuzenduko du maingurua eta berari utziko diot beste hizlariak aurkezten, eta eztabaida bere esku utziko dugu. Arantxa Tapia Andrea, mesedez. Eguerdion dagoeneko guztioi. Bueno, tal como hemos ido viendo a lo largo de la... Bueno, goizean ikusi dugun bezala, Asiak garrantzi handia edukiko du, etorkizunean, gure ekonomian. Eta gainera, ikusten badugu Euskadirentzat oso garrantzitsua den zerbait, alegia fabrikazio aurreratua, transmanufacturing, digitalizazioa, aspaldi ari gara hitz egiten 4.0 industriari buruz, realitatera jaitsi behar dugu eta zerbitzu aurreratuak ipini martxan, jasangarritasunaren aukera daukagu, aldaketa klimatikoa hori dena jadanik bertatik landu behar dugu etorkizunan lehiakorrak izaten jarraitzeko. Eta horregatik mainguru honetan 3 enpresa traktoreren ordezkariak edukiko ditugu, energia, autogintza eta aplikazio aurreratua edo esan dezagun, alor hoietakoak, eta elkarrekin izango dugun elkarrizketa honetan, nik galdera bana egingo diet, eta gero guztientzako galdera bat, eta haiek beraien esperientziak eta proiektuak ezagutarazteko dizkigute, beste enpresa batzuei behar bada aplikatu ahal izateko, txikiagoak izan arren kanpora ateratzen ari diren enpresentzat. Beraz, aurkeztuko dizkizuet hizlariak, batetik Francisco Riberas,
Barri taldean egon zen, eta kontseilari ordezkaria izan zen, 97an Gestamp sortu zuen, eta geroztik presidente exekutibo izan da. Bestalde, hainbat administrazio kontseilutako kidea da, automotiv, telefonika eta makinariaren alukeren, hainbat organotan ere parte hartzen du, Gestampen bertan, eta AZEK holding familiarrean ere bai, haien artean Gonbarri taldea, AZEK Energia Renovables, Imoria AZEK, bestalde Espainia-Txina kontseiluaren fundazioaren zuzendaria da, edo presidente hobeto esan da, eta oro bat, enpresa familiarreko institutuko presidente izan zen, hogeira bitartean, eta beste gauza asko, laburpen bezala nahiko interesgarri izan daiteke esandakoa. Bestalde, arekin batera, Inigo Uzin Azkue edukiko dugu, Azkoitiarra, zientzia ekonomiko eta enpresaletan lizentziatua Deustun, innovazioko masterra egindakoa Deustun, Izarraitzen hasi zen lanean, Danobat taldearen barruan, zuzendari finantziero eta gizabalietakoa, 84an, eta 92an enpresa horretako zuzendaritza nagusia hartu zuen, 95ean Danobaten hasi zen kontrolore bezala, eta 98an Danobat sozia kooperatibako zuzendaritza orokorra hartu zuen. Gero makinaria dibisioko zuzendari lana hartu du Danobat taldearen barruan, 37 urte daramatza kooperatiba esparruan lanean, eta 16 azkeroztik Mondragon taldeko presidentea ere bada. Hirugarren gonbidatua, Damaso Quintana, ingeniari elektrikoa eta NBA, hainbat enpresetako CEO eta kontseilaria da, metalgintza lorreko enpresetan, baita ekipo elektrikoen fabrikazioan diharduten enpresetan, eta Amerikan, Europan eta Asian dauzkate enpresak, Unex taldeko kidea da, eta Izea Wind Group, enpresa eolikoko zuzendaria ere izan da, hainbat administrazio kontseiluko kide izan da, zenbait industriatan, Europa eta Estatu Batuetan. Hau da bere kurrikulun laburra, nik uste dut oso elkarrizketa interesgarria egingo dela. Bueno, os he hecho la presentación del currículum porque Kurrikuluna aurkeztu dizuet, aurpegia ipintzeko, baina segurazki ezagunak dituzue, Inigo Uzin, Francisco Riveros eta Damaso Quintana. Aurkezpenak egin eta gero, lehen galdera bat hirurentzat, nahi duzuen bezala, nahi duenak hasi. Galdera da, ze estrategia egiten ari zarete Asiako merkatuari ekiteko, zer ikasi duzuen, zein apustu egiten ari diren, ea lerro zuzenean kokatuta zaudeten, gaur goizean egin den ikerlan horretan ikusi dugunaren argitan, nola ikusten duzu zeuen burua hor? Damaso, nahi duzu kasi? Gure kasuan, haizea taldean, pixka bat, sektore eolikoaren testu ingurua aipatu nahiko nuke, nik bi zatitan banatuko nuke, offshore eta onshore, dinamika eta jokamolde desberdinak dituztelako, naiz eta bietan energia elektrikoa sortzea dutan helburu. Horren, onshore bi zati daude, merkatu lokalak eta merkatu ez lokalak. Zer zen nahi du eduki lokaleko merkatuak, eskaintzak kotizatzen dituztenean, hornidurak kate lokala behar dutenak dira. Merkatu horietan, arauak eta dinamikak desberdinak dira. Eta pixka bat ikusteko zein diren merkatu horiek, ez dira bakarrik merkatu azalkorrak, badira,
bueno, Brasila, Argentin, Hego Afrika, Turkia eta Taiwan izan daitezke, baina horiekin batera Estados Unidos que está Estatu Batuak eta Erresuma Batuak. Eta gero, ez ofizialki, badira beste Europako herrialde batzuk, nola Polonia edo Frantzia. Horrek esan nahi du, lehia pixka bat, edo kompetentzia pixka bat distorsionatu egiten dela, eta gero sektorearen azkundak ikaragarriak dira. Bai onshoren eta bai offshoren. Offshoren kasuan, hornidura katea gaur egun, osatzen ari da merkatu segmentu batean, zeinetan 30-30 bere gaitasun instalatua 30 aldiz biderkatuko duena. Beraz, offshoren gaitasuna, datozen 30 urteetan, 50 aldiz biderkatuko du bere gaitasuna. Orain, gure konpainiara etorrez, zer egiten ari gara? Gure posizioa, lidergo posizio garrantzitsua da, zenbait osagaitan, bai dorre eoliko onshore eta offshoreetan, halako lidergoa daukagu Europan baita ere dorrearen fundizio piezetan, eta gure enpresetan lidergo hori sendotzen ari gara, offshore merkatuan, eta zergatik offshoren eta ez onshoren, hain zuzen ere gaur egun, offshore merkatuaren 70% Europan dago. 20% Txinan eta gainontzekoa beste munduan. Eta 2013an, 30an, 25% Txinan, 15% Asian, eta 10% beste munduaren beste gainontzekoa. Beraz, hasiera joan nahi balin badugu, Europako lidergoa sendotu behar dugu lehendabizi. Eta azkunde hain da handia non gure egiturak egokitzeko gaitasunak neurrigabekoak dira. Hau da, 4 urtetan turbina eoliko offshoreak beren gaitasuna biderkatu dute, nolabait esateko 6 metroko dotorreak behar ziren, eta orain diametrokoak, orain 10 metro dauzkate, 8 eta 9 metro terdi diametrokoak, eta zimentu egiturak 14 metrorekin diametroan, eta 2000 tonelada. Horren guztiaren ondorioz, epe motzean, gure hazkunde batez ere Europan zentratzen ari gara offshoren, gero hasiera salto egiteko. Asian ikusten dugu onshoren hori dela errealitatea, ezinezkoa dela konpetitzea onshoren Asian egon gabe, offshoren bai, gure kasuan den bezala. Zer ikusten dugu Asian? Argi eta garbi produkzio kosteak ez direla onargarriak Europatik, dorre offshore bat edo pieza bat 3.000 lan ordu beharko ditu adibidez, Europan eginda, eta Vietnamen egindakoa, diferentzia salarialak dira 1-tik 6 edo 1-tik 5, eta beraz oso zaila da kostean konpetitzea. Zertan konpetitzen dugu? Kalitatean, edo entregaren ziurtasunean, merkatuaren hurbiltasunean, baina horrek epe batean funtzionatzen dizu. Eta epe horretan Asiako kompetentzia indartu egingo da, eta Europako prozesuek hartu halko dugu berbada, ordezkoa. Zer egiten ara? Kosteak gutxitzeko eredu kreatiboak sortu, dorreko zati batzuk Asian hasi eta Europan bukatu, eta holako gauzak. Eta horrela erantzun dizudan. Francisco, zure kasuan. Bueno, zer baino lehenago, eskerrik asko, gu gonbidatzeagatik. Gestampen, guk osagai metalikoak fabrikatzen ditugu autogintzarako, eta beraz Asian egiten duguna maila lokaleko merkatuan behar diren horniduretarako lotuta dago. Beraz, gure estrategia baldintzatzen du horreken gaur egun, munduko ibilgailu arinen erdia Asian ekoizten dira, baina Asia oso handia da, Asia asko daude eta badude,
hiru zona edo hiru eremu oso desberdinak bat helduena, motorizazio indize altua duena, Japonia eta Korea, non motorizazio maila altu hori duten eta gainera esportatzaileak diren, gero Txina dago, berez esparrurik garrantzitsuena, mundu ekoizpenaren ehuneko 30 han ekoizten eta saltzen da, eta gero beste herrialdeak, Tailandia, Indonesia edo Vietnam. Gure ikuspegitik, hau da, gestampen ikuspegitik, berandu iritsi gara, hasiera, eta gaur egun gure salmenten portzentaiak ez du islatzen, Asiako merkatuaren garrantzia, aurten 13-14 izango da, gure salmentenak, Asian lortzen duguna, 1.000 milio inguru, 10 planta ditugu Txinan, 3 Indian, 2 Korean, 1 Japonian eta 1 txikiagoa Tailandian. Eta aurrera begira, ikusten badugu nolako nitxo daukerak eduki ditzakegun Asian, gure planaren barruan sartzen da zenbait urtetan gure salmenten 20% izatea Asian, Txinaren kasuan, merkatuaren baldintzengatik saiatuko gara gure eskaintza egokitzen, merkatuaren bilakaeraren arabera, Txinako merkatua naste borraste bat da, low cost eta premium produktuen artean, gaur egun lider mundiala da, ibilgailu elektrikoan, eta gure estrategian biztan da, teknologia sofistikatuak egin behar ditugula, lehenago da masok esan bezala, kostearekin ezin da konpetitu, beraz teknologiarekin egin behar da, teknologiarik aurreratuenak eramaten ari gara, asko enfokatuz autoelektrikoan, eta gure estrategia komertziala garatu nahi dugu gehiago Txinako bezero puruekin. Ez bakarrik joint ventureak eginez, baina konpainia txinatarrekin. Eta Japonia eta Korearen kasuan, ez dugu azkunde estrategi bat, merkatu helduak direlako, eta gainera pentsatzen dugu desazkundea izan dezaketela, baina gakoak dira guretzat, mundu mailako liderrak diren hainbat konpainiaren egoitza direlako, eta horregatik gure posizioa sendotzen ari gara, eta IGID bulegoak hobetzen ari gara, hornitzaile garrantzitsuak izateko, ez bakarrik Japonian eta Korean, baina baita mundu osoan ere. Eta azkenik, Asiako hego-ekialdea, India garrantzitsua da, hazkunde handia izango duelako, herrialde hauetan motorizazio indize oraindik oso bajua da, eta maila premium eta ibilgailu elektrikoa ez da egiten, low cost bakarrik dago, zailagoa gertatzen zaigu merkatu egiten sartzea, baina Indian, adibidez, estampazioa beroan edo gure teknologia sartuz joan gara. Beraz, gure estrategiak dira Txina, merkatu lokala, elektrikoa, Japonia eta Korea bulego komertziala, garapena eta Indiaren kasuan eta egoekialdean, low cost ireten bideak eta pixkanaka teknologia aurreratuak. Eskerrik asko, Francisco, Inigo, zuen kasuan. Bueno, Pakok esan duenarekin ados, gure kasua pixkat desberdina da, gureak enpresa talde bat dira, 100 bat, ia, 140 plantatik gora, kanpoaldean, Asian, zati handi bat, batez ere Txinan, baina gure kasuistika pixka bat desberdina da, ez dut esango denetarik egiten dugula, baina bai gauza desberdinak, teknologia desberdinakin, eta sektore desberdinetara begira. 2 esparru garrantzitsu eta implantazio handia dutenak mundu osoan, baina baita Asian, autogintzako osagaiak dira, produktu desberdinak eskainiz, baina bezero berdinei enfokatuta, gestampa bezala,
beste zati garrantzitsu bat elektrotresnen osagaiak, munduan egiten diren elektrotresna gehienak gure osagaietakoren bat daramate, eta presentzia garrantzitsua daukagu helburuko plantekin, zeren, arrazoi logistikoengatik eta kosteengatik, bezeroek behar dute plantak hurbile eukitzea, baina badugu baitaren presa bat, berez pyme bat dena, eta kasu kuriosoa delako aipatzen dut, ia 15 pertsona besterik ez dira, egiten dutenaren bi eren mundu osora esportatzen dute, 50 herrialde baino gehiagotara. Beraz, kasuak edo kasuistika desberdina da, geure implantazioetatik abiatuta, badira implantazio batzuk alako merkatu bateke eskatu duena hornitzeko, merkatu bati begira eta ez bezero bati begira, edo baita sare bat eduki, aldik eta sendoena, agente banatzaileekin eta bar, beti ere produktu bakoitzaren beharren arabera, elektrotresnak eta automobilak edo bizikletak edo osasunari lotutako gauzak, produktu asko, baitare ekipo ondasunak edo makina sofistikatuak, horietako asko nitxo espezializatuei begira, eta beraz merkataritza kate desberdinak dauzkatenak. Asian pixkat zentratuz, bat gatoz Pakok esan duenarekin, implantazio indartsua daukagu Txinan, 21 planta ditugu, produzitzen. Txinan saltzeko, lehenago egon ziren beste batzuk, bertan fabrikatu egiten zutenak, ez gauza gehiegi, baina Txina herrialde garesti bihurtu da, eta gaur egun dagoen bakarra da, Txinan bertan saltzeko produktuak egiteko fabrikak dira, edo planta. Gero India dago, herrialde desberdina da, komplikazio maila gehiagorekin, arazo kultural desberdinekin, herrialde bakoitza mundu bat da. Eta, komplikatu bai, baina interesgarria ere bai, ikusiko dugu, garapen garrantzitsu bat izango duela, ez berbada Txinak izandako ritmoan, arrazoi kulturalengatik seguraski, baina Indian ere baditugu planta produktibo batzuk, autogintzakoak, batez ere, eta bestalde plantak baditugu Singapurren zerbait, Taiwanen, osagai elektronikoen zati bat, eta nik esango nuke, Asian dugun implantazioa guretzat garrantzitsua dela, baina behar bada ez nahikoa merkatu horrek daukan eta ukiko duen garrantzirako. Ados nago hemen esan diren gauzekin, baina, komertzial batek ikusi zuen mundu guztia herrialde pobre batean, mundu guztia oinutxik zeuela, eta beraz merkatu potentzial handia zeuela, baina noski hori posible da, jendeak erosteko almena baldin badu. Horregatik herrialde batzuetan ezin dira fabrikazio batzuk planteatu, bain zuzen ere horri begira ikusi beharko da herrialde horiek nolako bilakaera izango duten. Benetan, bezero potentzialak izango badira noizbait. Gure produktuak teknologia segmentu altukoak direlako. Estabas hablando. Esaten zenuen, enpresa txiki ertainei buruz ari zinen, merkatua desberdina dela, dena Asia baina bakoitza mundu bat da, momentu batean merkeago ekoizteko joan zen ara gero ekartzeko, gero mundu aldatu egin da. Zuen enpresa txiki ertainetik, zuek taldean enpresa txiki ertainak ere baditu zuelako. Ze estrategia da, beste enpresa txiki ertain batzuetara pasa daiteke esperientzia hori? Guk hamarkada batzuk badira nazioarteratzeari ekin geniola, eta talde industrialean baditugu jarduera batzuk hemen bakarrik egitekoak, baina beste batzuk esportatzekoak ere badira.
Eta guk esportazioak 71%an dauzkagu. Badaukagu ja historia bat, asentamentu zahar batzuk ere, baina kudeatu behar dira, errealitateak aldatu egiten direlako, pertsonak aldatzen dira, merkatu aldatzen da, lehiakortasun aldatu egiten da, baina zarea sortutako tokietan kooperatibak dira, baliabideak kudeatzen dituztenak, handa bukatena manejatzen dutenak, beraien produktu eta merkatuetara oso egokituta daudelako. Baina badago kudeak eta bat baita ere taldean egiten dena. Gaur, 3 ordezkaritza korporatibo dauzkagu, bata Txinan, beste bat Indian eta beste bat Errusian, lehenago gehiago eduki genituen, baina kooperatibak gero eta autonomoagoak joan ahala, esportazioa lorrean, ordezkaritza korporatibo hoiek gutxitu egin ziren, 3 dauzkagu esan bezala, eta batez ere 2 lerrotan ari gara lanean. Bata, gure ADN-ean dago, elkar lankidetza, ez bakarrik ordezkaritzak dauden tokietan, baizik kooperatibek interesa erakusten duten tokietan, zerbait desberdina egiteko, eta elkar hartuta egiten dugulan, eta gero, elkar lankidetzaz aparte, lantzen ari gara baita ere diplomazia bai korporatiboaren kontua, gauden herrialdetako, eta egon nahi dugun herrialdetako diplomazioa landuz, eta baita diplomazia instituzionala ere, laguntzak bilatuz, eta merkatu horietan sartzeko erremintak ere bilatuz. Eskerrik asko. Francisco, lehenago esan diguzu zerbait deigarria egin zaidana, eta segurenik gure entzulei ere bai. Jestan Asiara berandu iritsi dela. Zuena bezalako enpresa hundi bat nazioartekotua. Berandu iritsi dela iruditzen bazaio. Etorkizunera begira zegoera espero duzue. Nola bizi duzue orain zuen papera etorkizunara begira. Eta Euskal Hornitzaileekin lantzen duzuen parteak zuekan egindakotik ikasi dezakete, zuen ibilbidetik ikasi dezakete? Egia da, esan dut, berandu, hasi ginela, zeren autogintzako merkatuan guk mundu liderrak izan nahi badugu, gure jarduera hemen etan baliokideak izan behar dute. Gero setasunetan aztertzen duzunen, ikusten duzu zenbakiak hotzegiak direla. Seguruenik Asiako merkatuetan badaude nitxo batzuk, ez direnak gurea bezalako enpresek oso ondo ez taliko. Gu teknologian oinarritzen gara, baina egon daitezke nitxo batzuk low costean oinarritzen direnak, eta gure bezalako konpainiarentzat merkatu hori ez da interesgarri izango. Bai, sinistutanago, berandu iritsi gara. Eta gaina oroar autokritika eginez gure enpresan eta Europako enpresa askotan ere, berandu iritsi, merkatu horietara mentalitate europarrarekin joaten gara. Gravitate zentroa aldatu eginda, eta han jarri behar gara eta hangoeran pentsatu behar dugu. Batzutan, zentroetan oso goza sofistikatuetan pentsatzen dugu, baina gero han garatzekoak dira. Beraz, zentzu horretan, gure ezagutza, oinarrezko ezagutza zentro hemen eutzi behar diegu, baina baitere aplikazio eta ingenieritza zentroak han behar ditugu, merkatu bakoitzak behar duenari erantzuteko. Baina joaten bagara adibidez, gure hornitzailentzako mezuetara, aramuntza ziarantz, nire mezua zuhurtzizkoa da. Nik animatu ditzaket, baina nik animatzeko daukadan gaitasun guztiak esan nahi du baita ere erantzunkizun bati aurre egin bertzaiola. Nik hori eskatuko nioke edozein hornitzaileri, hasiera edozein tokitara joateko, oinarrizkoarenarekin bete behar dugu. Gurea bezalako hornitzaile batek, gai izan behar du betetzeko prezio kostu kalitate eta zerbitzu alderdi horiek, baina Txinan modu estrategikoagoan jokatu nahi badugu, gai izan behar da gen gehiago lantzeko, gurekinko garapen gehiago egiteko, eta baita ere lagundu behar digute modu globalean, modu solidoan gainera.
Eta orduan funtsezkoa da baldintza guztiak gizarteak eskatzen dituen baldintza guztiak betetze ez ingurumen gaiak bakarrik, baizik baitere giza eskubideak direlako gobernantza dela eta abar. Baina Asiaren kasuan, zehazkin ikuste dut aukera izugarria dela. Ezin da pentsatu konpainia bat epe luzera hasi nahi duenak, nola ez dion aurre egiten merkatu asiarrari, era batera edo bestera, baina beharrezkoa da presentzia aktibo bat edukitzea Asian, bigarrenik garbi dago oso konplexua da bi arrazoia hundirengatik. Ingurune soziala, kulturala gurearen gandik oso desberdina delako. Eduki behar ditugu pertsonak tokian tokiko mailan jarduteko gai izango direnak, eta gero soleriakorra da merkatu hori Asiara joan eta gauzak oparituko dizkiotela pentsatzen duena, oso oker dabil. Guk behar ditugu hornitzailea sinisturik dautenak han eskaini ditzaketela teknologikoki edo kostuagatik oso produktu lehiakorrak eskaintzeko gai izango direna, ez bestela arazo bat edukiko lukete. Beraz, guk zer egin dezakegu pentsamentu estrategikoago bat edukitze hornitzailekin, ez bakarrik eskari baten pisu espezifikoa edukitze, bezik konpromesuei arreta jarri behar diegu. Horrek esan nahi du joki arau batzuk baldin badaude zu garapen teknologiko bat egiteko gauza bazara inbertitzeko, eta inbertitzeko guk garapen teknologiko bat egingo dugu zurekin, eskari batzuk eman, eta egonkortasun bat emango dizugu. Eta konpromesu estrategiko horrek balio behar du, pauso bat eman eta sartzeko, baina hornitzailei esango nieke barkatu. Esango nieke egon behar dutela, bai, baina epe luzerako konpromesoa behar duela izan. Asiara dijoan edonork jakin behar du. Ara baldin badijoa, estrategia ongi muntatu eduki behar duela, epe luzerako estrategia behar duela izan, eta gainera, margen batekin egin behar da. Asiara joatea, dirua eta alegina kostatzen da. Bukatzeko esango nuke, agian, arrisku asko ikusten dizkio dela ara joateari, baina seguruenik arrisku gehiago dauzkala ez joateak, bai, gogo eta ongi dago. Damaso, lehenago esan diguzu Asiako merkatuaren kasuan, batez ere, beste toki batzuetan agertzen ari den protekzionismoa, batez ere Asian, azaltzen dena, eta Franziskok esan duena. Arrisku bat dela ara joate esaten zuen, offshore eremu horretan, zeinetan zuk lan egiten duzun. Zuk nola ikusten duzu egoera, badakit asko zentratzen ari naizela, baina guk enpresa txiki ertain mundu handi baten da, gure enpresen 80% txikiak handiak dira. Nola prestatu beharko lirateke? Uste dut, Asiara joateko erabaki hartzen baldin badute, beste gauza batzutan pentsatu behar dutela, edo etorkizunean beraientzat garrantzizkoa izan daiteken horretan. Berriro testu inguratzeko. Eolikako instalazioen 60%, datozen 10 urteetan Asian egingo dira. Kontuan edukitzen baduzu 40% Asiak ere ikoiko duela, merkatuaren 80%-en 20% hemen bakarri baldin bazaude, argazkiaren 80% galtzen ari zara. Offshorean. Argazkiaren 70% hemen dago, eta 40% mugituko da 2030an. Haizeari, lehenago esan duena gertatzen zaio, offshorera berandu iritsi gara, 6 urteko bizitza daukagu, posizio oso sendoa daukagu offshoreen Europan, Frantziako 3 proiektu handiak, Dukeiko egingo ditugu, eta Taiwaneko proiektuak egin ditugu denbora honetan. Baina, gu bokazio globaleko hornitzaileak gara, eta orduan, zer egin onshorrean? Guretzat balio du horrek eta euskal enpresa txiki ertainentzako ere bai. Nik bestarekin hitz egiten nuenean,
hornikuntza kateari buruz, hemen Euskadin zeukatenera, esaten zidaten 3.000 hornitzaile zeuzkatela Euskal Herrian, eta harrituta geratu nintzen. Eta hau nola izan daiteke, eta esan zidaten 3.000 hornitzaile horietatik, gaur bestari Danimarkara zerbitzen dutenak, produzio horretatik zenbat joango da Asiara. Pentsatzen dut, joango direla, ara joaten, ja joan ez badira. Eta Asiara joateko niretzat bi toki daude zeinetan egon behar den eolikoan. Bata Txina da, eta zer esaten digute handik? Indian posizionatzea, beraz Txina eta handia dira, India asko hasiko den merkatu baten da, eta bestetik, esportazio oso garrantzitsu bezala ikusten dutelako ez Afrikarako eta ekialderako, baizi baita estatu batuetarako ere. Eta horrela, Indiak paper garrantzitsu bat jokatu dezake estatu batuetara esportatzeko momentuan eta hornikuntza kate izateko. Zer esango niekenik Asiara joan nahi duten, edo Asiara joan behar dutela uste duten enpresa txiki ertainei? Oiemekin harremana baldin badaukate, beraien eskuti joan daitezela, ez daitezela bakarri joan, Asian egon nahi dut eta aranoa. Oiemekin hitz egin, eta ikulertuko dute hor behar badagoela. Ez baldin badaukazu oiemekin hitz egiteko aukera hori, hitz egin, zure bezeroarekin, eta ulertu ze behar daukan. Eta seguruenik, Asiako fabrikatzaileren bat arituko da betetzen behar hori. Eta enpresa hori lankidetzarako prestekongo da Europako hornitzailearen zat. Asiako hornitzaile asko gaitasun finantziero falta daukate industria honen hazkunde mailarekin jarraitzeko. Beraz, enpresa txiki ertaino horiei zuhurtziarekin nik esango nieke txipa aldatu, ja ezin da hazkunde organikoarekin inor joan, Greenfieldsekin ezin da inor iritsi, pentsatu behar dute Brownfield erosketa baten bidez edo joint venture baten bidez joan beharko direla, eta India eta Txinaren artean ikuspegi global batekin baldin badoaz, maitasun gehiagorekin begiratu diezaiotela Indiari, hori nire gomendioa, gero merkatu oso interesgarriak badaude Asian, beste toki batzuetan, baina India edo Txina, eta bien artean India, eta Indian txerai. Zehatzago ezin, bikain, bai, gakoa zuzenean erakutsi diguzu, eskerrik asko. Oso ondo. Azken galdera bat, egingo dizuet 300. Kopen astean gaude, ostiralean akordioren bat egongo da, ezaugarri desberdinetako akordioak daude, jasangarritasun akordioak baitere goizean ikusi dugu, CO2 xurtasuna 2050erako karbonoaren aukera, digitalizazio aukerak, hori guztia, aplikaturik Asiako munduari hemen nahiko garbi ikusten dugu, Europak konpromiso garrantzitsu eduki du, baina Asiako munduari aplikatuta nola prestatu behar dugu hori asumitzeko, edo Asiatik nola ikusten da hori, zuekan zaudetelako, Pako, oraingoan zu, guretzat lehenengoa, hitza. Gauza guztiak bezala da, Asian zentratzen bagara, aldaketa klimatikoan jasangarritasunean zentratzen bagara, nik esango nuke Asia oraindik oroar beste esfera batean dagoela. Asia asko daude, lehenago nioen bezala, momentu honetan Japonian adibidez sensibilitatea handia dagoen bezala, oso zaila da gaur egun Indiara joatea, da Amazonien bezala, ere 3-4 motorrean eserita duen inditarrei esatea, hortik auto elektriko bat dijoala, hori oso urruti geratzen zaian, gizarte ez dago sensibilizatua. Dena den, askok egiten dugun gogoeta da hori oroar Asiarekin, baina batez ere Europan pentsatuz. Europan ongi egiten ari da munduko lidergo hartzen jasangarritasun gaietan, uste dut hori ongi dagoela, baina ongi dago baita ere, hori egitea gure interesak modu argiagoan defendituz.
eta Glasgown gertatzen dena hitz egiten dugunean konturatzen gara jende askoren erabakia dagoela, komentzituta gaude zer egin behar dugun, baina elkarrekin egin behar dugu. Kontua da azkenean Europa ez mugitzea modu zuzenean eta ez jartzea mugak zenbait herrialderi presio hori ez daukatenean. Hori esatea zaila da, mundu oreka bat behar dugu, bai. Baina bai kezkatuko ninduke hazkundea izatea isurketen kontrakoa eta azkenean politika industrialerekin zerikusia daukanak Europan beste herrialde batzuk egingo dutenaren menpe geratzea. Bestalde, herrialde horiek mugitzen ari dira. Txina, adibidez, momentu honetan, mundu ardatza da, ardaz politikoa hitz egin dugu, Estatu Batuak eta Txinaren arteko burruka hitz egin dugu, eta Tuzididezen trampa aipatzen zen hemen, hori hor dago, baina Txina uste dut mugitzen ari dela eta mugituko da. Lehenago esan dugu ibilgailu elektrikoa, gaur egun liderrak dira eta gaur egun munduan ibilgailu elektriko gehien Txinan eraikitzen dira. Egia da, ez dira, agian, energia produkzioan nahiko genuken bezain koherenteak izatea eta isurketen kontuetan ezarreta gehiagi jartzea, baina badago plan bat, ez dakigu nola artikulatuko den eta segurenik ikusiko dugu txigaina asko inbertitzen. Mundu gailur hori lortu behar dutelako ekonomia baten liderrak izateko urte batzuk barru, ezin da bestela lerro horretan jokatu. Jasangarritasun ikuspegitik, bai dago mezu bat bidali nahiko nukeena. Europa liderra izan dadila, oso ongi ez dadila bakarrik izan kostuak, aukerak ere badaudela, baina ez gaitezen inozenteak izan, eta ez dezagun arriskoan jarri Europako industria oso eta gero atzean dauden herrialde horiek, Indiari oso ongi ulertzen diot, eta esatea herrialde bezala ez isurtzeko laguntza behar dutela, herrialde helduenek isuri dutelako ulertzen ditut oreka horiek, horregatik egiten dira kop eta bilera horiek, baina baita ere Txinari exigitu behar zaio planteamendu ordenatu bat egitea eta transizio energetiko egin beharreko horretan orain arte baino kontu handia horrekin ibili daitezela. Ez dakit erantzun dizudan. Bai, baina nahiko nuke, Inigo Damas baita ere horretan zentratzea. Ze aukera azaldu daitezke baldin eta Asia igotzen baldin bada jasangarritasunaren gurdi honetara. Hori baita importantena. Pakok esan duena hobetzea zaila da, baina garbi dago Txinan gertatu dena ikusita eta beste herrialde batzuetan seguruenik gertatuko dena ikusita alderdi ekonomikoari ari dira lehentasuna ematen biztanlegoak zeukan eta orain toki askotan biztanleek daukaten egoerarengatik eta horri ematen zaion nagusitasuna beste helburu batzuen gainetik. Jendea egoera penagarrietan bizi bada horri da konpondu beharreko lehenengo arazo, baina baitere konturatu dira, ez baldin badira ekologikoak eduki duten kutsadura maila isurketengatik, biztanlego hori beratzagoa bai egin dute, baina berein bizi kalitatea osasunaren aldetik ez da inondik ere ona. Beraz, aukerak esan dudanagatik dudarik gabe egongo dira, ekologiarekin zerikusi duten alderdi guztietan, azten ari den ekonomiaren alorra bai, baina askotan neurri ekologiko egokirik gabeko hazkundea, kutsatzailea baldin bada, kaltegarria bada osasunarentzat, modu berde batean hazkunde hori emateko horretan beti aukerak egongo dira. Gaiz errotak mordo ari zarete jartzen, hori da ardatzen nagusi bat, eta beste ardatzen nagusi bat izango da jendea aberazten ari den neurrian, bere bizikalitatea hobetzen ari denen neurrian, beste faktore batzuk garrantzitsuak izango dira osasunarekin zerikusia dutenak. Osasuna, zeren askotan baldintza
nahiko gogorretatik ateratzen ari baitira, batez ere Indian. Orduan hor aukera asko egongo dira. Eta gero baita ere, aizialdea, ekonomiak zenbat eta aberatsagoak egin, denok lan gutxiago egiten dugu eta hobeto bizitzea gustatzen zaigu, ez dakit zergatik izango den, baina hori toki guztietan gertatzen da, hori esango nuke, eskerrik asko. Tomas Damaso, azuan zara berdearenan, bai, nian hasiko nintzateke, Pakok lehenago esan duen azpimarratzen, garrantzitsua da joko arau komunak edukitzea. Konparaketa asto bat. Bueno, batzuk futbolean ezin dugu jokatu batzuk hankekin eta beste hankekin eta eskuekin. Jasangarritasun kutsadura irizpideak baldin badaude, berdinak izan daitezela planeta guztirako zeren. Ez du balio Europa batzuk edukitzea, Amerikan beste batzuk, Asian beste batzuk eta Asian gainera Txinan batzuk eta bestean bestek. Horrek eragin ekonomiko niretzat aurre ikus daitekena eduki dezakete. Zeren partidu bat jokatzen baduzu batzuk, arau batzukin bestekin, ez da leia justu bat. Orduan, marko honetatik importanteena da, arau orokor bat ateratzea guztiontzat. Noski, nabardurak daude, Afrikar bati eta Indiar bati ezin zaio eskatu, Daniar edo Noruegiar bati eskatuko diezuna, hori garbi dago. Baina hori esan da, nabardura horiek manejatu behar dira, baina joku arau bidezko batekin guztientzat. Aukerak, nik uste dut, aukerak asko egongo direla, gaurko aurkezpenaren aurretik komentatzen genuen, badaude teknologia batzuk bilakaera oso azkarra daukatenak, merkatugune berriak ari dira azaltzen, norpentsatuko zuen orain 10 urte, zerbitzu offshore guztiak instalazio mantenimentuan, norpentsatuko zuen orain urte batzuk, autokontsumoak zer nolako tamaina edukiko duen planeta guztian, horre guztiak aukera asko zabalduko ditu. Egia da, baita ere, kostuetan, infrazio batzuk, hausdura batzuk ekarriko dituela, eta merkatuak prestatuta egon beharko du hori ordaintzeko. Zuk altzairu enpresa bati eskatzen badiozu karbonoa neutroa izatea, altzairu enpresa horrek gaurko prezioekin garestiago produzitu beharko du, merkatuak hori onartu beharko du, ulertu beharko du. Orduan, izenburua da joko arau garbi eta bidezkoak denontzat, eta bigarrenik aukerak baldin badaude, asko egongo dira Asian, eta beste munduko beste aldeetan ere. Demora pixka bat geratzen zaigu. Beraz, 2 minututan bakoitzari eskatuko dizuet, gogoeta labur bat digitalizazioaz. Asian baldin bagaude, semikonduktoren produkzioan oso zentratua dago, telekomunikazio enpresa oso garrantzitsuak daude bertan kokatuak. Egon aldaiteke aukeraren bat, Euskal enpresentzat kasu honetan ara dijoaztenak digitalizazio zerbitzu aldetik zuekin manufaktura eta gainerako aparte, egon daiteke aukeraren bat, edo bereiekin akordioak egin behar ditugu, gogo eta labur bat. A ver, lo normal, o por lo menos en mi experiencia. Nik esango nuke, fabrika automatizatuak balin badituzu, gure kasuan bezala, eta kudeaketa sistemak badituzu eta hasiera bazoaz, normalean hornitzaileak hemendik eramaten dituzu, eta azkarrago lortuko duzu implantazioa, hori aukera bat izan daiteke hemengo enpresentzat, geografia berri batean hasteko, eta hortik merkatua garatu. Euskal industria nire ustez, aspalditik ari da aitzindaria izaten, berrikuntza esparruan, eta vanguardian, eta horri esker, orain daukan arrakasta eduki du, eta hain zuzen ere hori egin izan da hornidurekate oso ona dagoelako. Orduan, enpresa traktore batzuk balin badoaz hasiera, horiek palanka bat izan daitezke errazago iristeko. Pako, zuk nola ikusten duzu? Antzera ikusten dut, lehenago aipatu da, industria zerbitzuetara bideratu behar dela, manufaktura aurreratuan, teknologia erabili behar da, hobekuntzak bilatzeko. Gauza askotan berbada zein gara konpetitu,
kostean edo lan indarraren kosteari dagokionez. Baina manufaktura aurreratua bai hori egin daiteke munduko edozein lekutan. Asiako merkatua garatu nahi badugu, segurazki hemendik garatu beharko ditugu kontzeptua aurreratuak, baina haiekin batera egin beharko dugu, ezin dugu pentsatu gauzak hemen sortu eta besterik gabe esportatu beharko ditugula. Nik uste dut eredu bat egin behar dugula, gure espertiza erabiliz, nahiko onak bai gara aplikazio praktikoko know-howarekin, gure teknologia esparruan, baina behar dira lankidetzak aurkitu Asian bertan. Ez ahaztu Txinan digitalizazioaren mundua izugarrizko abiaduran doala. Bizi mailar bataz bestekoak oraindik oso bajuak dira, baina daukaten digitalizazio maila izugarrian altua da eta oso azkarra berela egokitzen dute dena. Orduan, manufaktura aurreratuarekin auki dezakegun abantaila hori osatu behar da hango enpresekin eta saiatu sartzen ze oso zaila da bestalde. Txina ez da herrialderik errazena digitalizazioaren esparruan muturra sartzeko, atare gutxiago interneten. Inigo, zuek taldean den era guztietako enpresak dituzue, nola ikusten duzue? Digitalizazioa ez da izango berez abantaila bat, baizik eta desabantaila bat ez duenarentzat. Digitalizazioa oso kontzeptu zabala da, baina noski saltzen diren produktuak oso digitalizatuta egon beharko dute. Orduan planta produktiboak balin badaude, digitalizazio maila berdina beharko dute, lehenago edo beranduago, hemen bezalaxe, eta hori guztiz funtsezkoa da. Bestalde, segurazki gauza bat gertatuko da. Oda, digitalizazioaren eraginez lan indar merkea espaldin bada hain beharrezkoa, low costeko herrialdeek desabantaila handiak izango dituzte. Eta hemen, digitalizazio maila egokia baldin badugu, behar bada bere momentuan lan indarraren kostegatik ezinezkoak ziren produkzioak egin ahalko dira. Beraz, behar bada kosteak berdinduko dira, eta beste kostu batzuk izango dira garrantzitsuagoak, energiaren kostua, edo azpiegiturak, edo segurtasun juridikoa, horiek guztiak erabaki horrak, edo erabaki harriak izango dira konpetiziorako. Digitalizazioa da edo bai. Eta ez da izango abantaila bat duenarentzat, baizik eta ez abantaila bat ez duenarentzat. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo aigea kumplitzen eta bukatzen dugun bitartean hemen gelditzen gea. Si os parece, vamos a cerrar la mañana. Hemen geratuko gara, oztopo hiegerik sortzeko eta besterik gabe, eskerrik asko entzule guztiei gurekin egoteagatik. Eskerrik asko Arantxa, eskerrik asko izlariei, beste izlari guztiei eta noski entzule guztiei. Hemen egon zaretenei eta online egon zaretenei, mundura begira 2021 hemen bukatzera doa. Eta benetan informazioa askorekin irtengo gara hemendik, nire burua nola bai lehertzera doa, hainbesteko informazioa lortuz. Espero dut, zuentzat ere oso interesgarria izango zirela jardunaldi hauek. Eskerrik asko eta gero arte Bilbotik, eskerrik asko, agur.